Carmelo, hasiko zara? Bai? Hasiko gara orduan, ez da? Zer? Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak pleno honetara eta hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan, 2021ko azaroaren 2ko bilkurari dagokion akta irakurri eta onartzea. Aktaren gainean, ez baldin badago inolako aportaziorik, onarpena emango diogu aktari. Bigarren puntuan, ordezkariak izendatzeko proposamena udal korporazioak ordezkatuta egon behar duen organo kolegiatuetarako. Arrazoi pertsonalak direla eta Maitane Muñoz Goikoetxea zinegotziak aldi baten ezingo ditu udal ordezkari eginkizunak bete izendatuta dagoen erakundeetan. Horiek horrela, alkateak erabaki hau hartzea proposatzen dio udaleko osoko bilkurari. Lelena, indargabetzea Maitane Muñoz Goikoetxea zinegotziaren alde egindako izendapenak ondako erakundeetan Arrasteko udalaren ordezkari jarduteko eta Eugenio Uribarren Lasaga izendatzea. Euskal Fondoa, Debagoieneko Mankomunitateko Garapen Ekonomiko eta Turismo Batzordean, Pertsonal Batzordean eta Debagoieneko Gizarte Mapa garatzeko batzorde berezian. Arrasate Institutuko Eskola Kontseiluan, bigarrena, izendapenaren indarraldia azaroaren 3an hastea. Hirugarrena, erabaki hau jakinaraztea zinegotziei, Arrasate Institutuari, Debagoieneko Mankomunitateari eta Euskal Fondoari. Puntu honetan badago interbentziorik? Bai, Maider? Bai, guk ezezkoa bozkatuko dugu, lehengo aldian baita ere, azkenian postu hauen edo ordezkaritzaran postu hauen banaketa horretan gurekin ez dalako kontatu, hezkuntzan bakarrik eta aleatorieki zuek nahi esen ituzten postuak hartzeko, eta hori da arrazoia ezezkoa bozkatuko duguna. Beste interbentziorik badago? Ez, bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Hamabi baiezko, 8 ezezko eta abstentzio bat. Onartua gelditzen da, 3. puntuan kulturala zaharberritzeko proiektuari dagozkion lanak hartu izanaren berri ematea. Puntu hau berri emate bada. 4. puntuan, Biteri eta Laubideko aparkalekuen esparrua ustiatzeko administrazio emakidari dagokion 2022 urtealdiko tarifak finkatzea. Proposamen eguneratua aurkeztu da 2022 ekitaldiko tarifak finkatzeko, Laubideko aparkalekuen egunea usteatzeari dagokionez. Horiek horrela, hirigintza, ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak honako proposatzen du. Bat, ustiatze tarifak onartzea Biteri eta Laubideko aparkalekuetan, zeintzuk indarrean egongo diren 2022ko ekitaldian. Ulertuta tarifak direla gehieneko prezioak aldi horretan aplikatzekoak. 2. Tarifak jakinaraztea esleipendunari, APK 76 aparkalekuak enpresari. Interbentzioak, puntu honetan, bai eba? Bai, nik aipatzea zuek hainbestetan TAO sistemaren arira aipatzen duzuen parte hartze prozesuan konpromisoa hartu zenutela herritarrekin Biteri Laubide parkinaren tarifak merkatuko zenituztela. Eta galdetu nahi nion gobernuari, nun geratu da herriarekiko zuen hitza, emandako hitza. Eskerrik asko. Bai, Anuska? Bai, arratsaldeon guztioi, bai, osoko bilkura honetako mahai honen bueltan zaudeten zinegotzi guztioi, arratsaldeon, eta baita ere arratsaldeon osoko bilkura honetara aurreratu zareten herritar guztioi. Buenas tardes a todos los ciudadanos y ciudadanas que os habéis acercado al pleno de hoy. Puntu honetan, zuk galdera egin duzu, tarifen inguruan, nik bai gogorarazi nahi nun
nola diren pixkatez, tarifa hauek bai Laubide eta bai Biteriko parkinean, hau uste dute pleno ezberdinetan, beste urte batzutan aipatu izan dut, azaldu izan dugu. Gai hau datorrela 2003an orduan Zubizarreta jauna alkatea zenean erabaki bat hartu zen, gure ustetan orduan baita erabaki txar bat hartu zen kudeaketa privatizatu egin zalako, eta orduan erabaki zen, bertako plenoarretako 2003ko plenoaretan udal gobernuko taldeak, bai AJak eta baita Alderdi Sozialistak orduan ezezko botoa eman genuen, zeren eta orduan kudeak eta privatizatu egin zen, eta orduan zehaztu ziren parking honetako tarifak. Eta tarifak urtetik urtera dira orduan zehaztutakoa gehi KPI-aren igoera. Eta zehaztutako kudeak eta pribatu hori, gaur-gaurkoz pribatu izaten jarraituko du 2056 urtera arte, eta ez daukagu aukerarik kudeaketa hori aldatzeko, aukera bakarra dago, baina horrek udalari eta herritarrei kostatuko liguke 9.171.000 euro. Eta hortan datza kudeaketa hortan datzan hartutako erabaki txar hartako erabakiak ekarri gaitu gaur-gaurkoz dauden tarifa hauetara. Guzti hau esan da, eta Win Andrea, zure galderari erantzuna zegia da, otaren prozesuan, zuk ondo diozun bezala usasko taldean, horregin zan eskarietako bat, zegoen tarifak horren inguruan lanketa bat egitea, o bonuen bidez, o zerbait kudeatzeko. Uste ere batzordean atzo erantzun zitzaizula, baina berriz errepikatzen dizut, lanketan ari gara, hitz egin dugu bai parkinen arduradunekin, baita ere hitz egin dugu baita merkataritzako elkartekin, ibaiartekin, eta pixkat aztertzeko zer nolako behar egon daitezkeen bono hoien zorretarako, gero ondoren baita lanketa hori egiteko parkineko arduradunekin. Eta guzti hau esan da, egia da eta badakigu, gai guzti hau mahai gainean daukagula, otaren ezarpena, parkinaren erabilera, zuk aurreko plenoan atera zenun bezala parkinetako txartelak, gaur ere ikusten dut hemen jende asko ulertzen dugu baita, etorri da hemen baita ere ota honen inguruan beren iritzia ematera. Eta gai guzti honen inguruan bai guk esan nahi duguna da, Win Andrea, gai honekin gure ustetan, zuk gainera aurreko plenotik, demagogia egin dezula gai honekin. Egia da, daukagula zinegotzi jardunetarako, dauzkagu tresna ezberdinak, udal honetan, zinegotzi guztiok, daukagu aukera batzuk, daukagu tresna batzuk, daukagu bulego bat, danok, zuk ere daukazu bulego bat, aukera daukagu bulego izateko, daukagu soporte ezberdinak, ordenagailu bat, eta egia da baita ere dagoela txartel bat. Txartel bat daukagu gure zinegotzi jardunetarako. Baina baita kontziente gara egoera aldatu dela. Orduan, lehen esan dudan, 2003ko erabaki txarrarretan, kontratu hartan, 20 piku bat parkin gune geratu ziren udaletxerako. Eta horiek, azken 10 urtetan izan dira, erabili ditu gunak alderdi guztiok. Guztiok egin dugu txartel horien erabilpena azkenengo 10 urtetan. Alderdi guztiok. Guztiok. Baina egia da, eta kontziente gara, egoera aldaketa bat egon dela. Gaur-gaurkoz, otaren ezarpena duela 10 egun egin dela. Eta zuk demagogia horren aldekoa bazara gu ez, guk pedagogiaren aldekoa gara, eta bai erabaki dugu, EAJ-ko zinegotziok, uko egingo diogula txartel hauei gaurtik aurrera. Beraz, nik Anuzkazkurra EAJ-ko zinegotzia uko egiten diot txartel honi. Igozkua.
Sube la mano. Bai, hitza emango dizuet banan-banan eta Juan Ramon Mendietatik hasiko naiz. Juan Ramon. Nik baita uko egiten diote txartelari. Amaia Zeziaga. Nik Amaia Zeziaga uko egiten dut txartelari. Edurne Unamuno. Nik Edurne Unamunok uko egiten diot txartelari. Eugenio Uribarren. Nik Eugenio Uribarren be uko egiten dut txartelai. Ander Garai. Nik be Ander Garai uko egiten dut txartelari. Ibon Arrupe. Nik Ibon Arrupe zinegotzi bezala dagokidan parkineko txartelari uko egiten diot. Nik Mario Barretxenak ere uko egiten diot txartelari. Ez dakit beste interbentzio hori dagoen, puntu honetan, bai eba? Bai, nik adieraztea aurreko plenoan eskatu nituela erabilera datuak, eta eman zaizkidan erabilera datuak, lau sarrera eta 21 irteera zinegotzi batek markatzen dau. Así que argi dau erabilera ez dela izan ona eta zuek ukatzea orain berresten du hori. Eta demagogia bada zergatik ukatzen duzu? Bai, Anuska? Zan dizut guk pedagogiaren aldekoak gara. Eta daukazu, hilabete ezberdinetan eman zaizu, eta hor daukazu erabilpen ezberdinak egin ditugunak txartel hori erabilpena egin duenak. Eta aurrekoan ere esan izun, azken 10 urtetan alderdi guztiok egin dute txartel hoien erabilpenak. Gu sartu ginenan ondala 6 urte, egin genuena zen erabiler hori kotxe bati eta matrikula bati egotzi zitzaion. Udaletxeko jardunerako, zinegotzi jardunerako. Eta esan dizudan bezala, gure arrazoia da, egoera aldatu eginda, gaur gaurkoz arrasateko herritarrak beste egoera batetan aurkitzen dira, eta guk pedagogia honen alde uko egiten diogu zinegotzi izateko jardunean dauden txartel hauei. Mila esker. Bukatzeko galdera bat, eta zergatik erregistro horretan agertzen da zinegotzi baten 4 sarrera eta 21 irteera. Nola izan daiteke hori posible? Erabilera txarra egin da, Anuska, eta hori onartu. Ondo dago uko egitea orain, baina hori onartzea ondo egongo zan ere. Datuak hor daude, ez daukagu ezer esateko, edozein duda, edozein informazio gehiago nahi badezu, batzordean eskatu beharreko informazio guztia eta batzordean emango zaizu. Behar dezun informazio guztia. Gardentasunez jokatu dugu eta gardentasunez jokatzen jarraituko dugu. Behar dezun informazio osoa emango zaizu batzordean. Eskerrik asko. Bai, Maider? Atzalde hon danoi, gardentasunarena relatiboa da. Hemen alkateak esan zuen informazio bat emango zauela modu baten eta eman dozu informazioa nahi izan dozuen bezala. Hau da, jarri dozue partido politikoka zeinak eukidoen txartela ez legislaturaka, eta gero hartu dozue 3 hilabete eta ekarri dozuen datuak dira 3 hilabete aleatorioetakoak. Orduan, gardentasuna relatiboa da. Ez dozue mundatu guztiak, eta hori onartu inbeharrekoa da. Hori lehenengo kagozia. Uste diela, ez banabil oker, otzaila, ekaina eta urria. Horrek bakarrik daukogu. Alkateak zan zauen, dana ekarriko zauela, hemen danon horrien. Guri gai honek, gukuko itxen dotza zirkuak montatzeari eta holako gauzak egiteari. Baina bai esango dutzut, gobernuan dauenak bere gain hartu behar daukon erantzukizuna. Eta ez konstantemente bota bestiai bai. Hori bebai oso saliak sari horretara, eta batez ere gure bankadara begira. Eta hori holan izen da, guk gure burua defendatuko dugu. Baina ez begiratu guri. Momentu honetan, jende hori ez dator guri begira, dator zuei begira. Eta txartelei uko egin baldin badotzazue, ez da izan borondatez. Ez da izan borondatez. Da
presionatutak sentitzen zarielako herriaren eritziagatik. Eta ez da gauza, lehenengoko gauza hori gertatzen dana. Gai askotan gertatzen zaizue, ezariela aurreratzen baizik, eta hemen euki arte herria, hemen, pegauta, orduan erreakzionatzen dozue. Orduan, ebari demagogia egiten dauela esatia be, gu horrez gara sartzen. Baina bai, defendatuko dugu gure burua, eta ez dugu onartuko zuek ez arduratzea momentu honetan dadagozkizuen erantzunkizunekin. Eta informazioa aleatorioa izan da. 3 hilabeteko informazioa bakarrik daukogu. Ez da debaterako hainbestelako gaixa besta. Bai, Joana? Apa, atzaldeon guztioi. Honen arira esatia gu txartelak eta ez ditugu, ez dugu uko egin behar, txartelei buruz. Zehaitxik, guk uste dugu txartelako egitzia gaur egun, gu behintzat erabiltzen ditugu lanera etortzeko, behintzat udaletxera etortzeren garenean eukitzeko leku bat aparkatzeko. Txartelone jarri zian martxan, oindala 12 urte. Eta beti izan da udaletxeko danentzako, udaletxean zinegotzi alkate eta danentzako. Hori berriro esaten dut, gu bakarrik erabiltzen dugu udaletxera etortzeko. Bai esatia, zerbitzu hau udaletxerako koste zero dala. Bai, porque aparkaleku horrek, oindala hori, 12 urte, udaletxeak erosi, inzeban tratuekin, aparkaleku horrek udaletxekoa dia, eta salmentan dae, salgai dae. Orduan, hori da gure iritzia, gu ez baldin badia saltzen, gu segiko aparkatzen bertan, eta saltzen baldin badia, beste gauza bat izango da. Ez interbentziorik? Bai, ba? Joana, agian privilegio honek 12 urte doa martxan, baina ota zua jarri duzu orain. Eta hori egoera aldatzen dago. Bai, Joana? Norbait gehiago? Zerbait esan nahi du? Boskatzera pasatuko gea, gogoratzen dut, puntuaren izena dala, Biteri eta Laubideko aparkalekuen esparrua ustiatzeko administrazio emaketari dagozkion 2022 urtealdiko tarifak finkatzea, bai? Orduan bosketara pasatuko gea. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Bederatzi baiezko, ezezko bat, eta 11 abstentzio. Onartua gelditzen da. 5. puntuan, behin betiko onartzeko proposamena, Bisesak sustatu duen antolamendu esparrua 56, Zerrajera esparruko J.1.01 partzelaren hiri antolamenduko plan bereziaren lehenengo aldaketa puntualarena. Tokiko Gobernu Batzarrak 2021ko irailaren 23an egindako bilkuran erabaki zuen hasiera batean ontzat ematea AE 56 Zerrajera esparruko J.I01 partzelaren hiri antolamenduko plan bereziaren lehenengo aldaketa puntualaren dokumentua. Aldaketa puntual horren helburua da trasteleku eta teilatupeen baldintza espezifikoak eskakizun errealera egokitzea. Dokumentua jendaurrean jarrita egonda eta hartarako emandako epean ez da alegaziorik aurkeztu. Horiek horrela, hirigintza ingurumena eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, behin betiko onartzea AE 56 Zerrajera esparruko J.I01 partzelaren hiri antolamenduko plan bereziaren lehenengo aldaketa puntualaren dokumentua. Bi, agiriaren ale bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko antolamenduko eta lurralde sustapeneko departamentura. Erregistroan gorde dezan. 3. Indarrean sartu dadin Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea behin betiko onartzeko akordioa eta aldaketaren hirigintza araudia. Puntu honetan, interbentzio hori badago? Ez dago? Bai, Eba? Nik bosketa eskatzen dut. Beste interbentziorik? Boskaketara pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka,
Abstentzioak? 20 baiezko eta abstentzio bat. Onartua gelditzen da. 6. puntuan 2020ko ekitaldiko kontu orokorraren espedientea onartzeko proposamena. Barne antolaketaren batzordeak 2021ko uztailaren 21ean 2020ko kontu orokorrari buruzko txostena eman zuen. Abuztuaren 2tik 23ra espedientea jendorrean egonda eta ez da aurkeztu ezelako reklamazio, alegazio edo bestelakorik legezko epe barruan. 2020ko aurrekontuen oinarriek xedatudakoaren arabera, kontratazio eta dirulaguntza ataletan aukeratutako laginketari buruzko kontu hartzailearen txostena jasota dago. 2020ko urtealdiko kontuei buruz, betean auditoria enpresak auditoriari buruzko txostena egin du. Horiek horrela, Barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. 2020ko urtealdiko kontu orokorra onartzea. Interbentziorik, puntu honetan? Bozketa berriro. Bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde? Puntuaren aurka? Abstentzioak? Hamabi baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 7. puntuan 2021 urteko aurrekontuaren kredituak aldatzeko espedientea ontzat emateko proposamena. Barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Onartzea aurrekontuko kredituak aldatzeko espedientea, kreditu gehigarriak modalitatekoa, 357.906,78 eurokoa. 2. Aipatu, espedientea jendaurrean jartzea 15 egun balioduneko epean interesdunek aztertu eta egoki iritzitako erreklamazioak aurkezteko. 3. Jendaurreko epean ez bada aurkezten inolako erreklamaziorik, hasierako akordioa ulertzea behin betiko onartua. Interbentzioak? Bai, Eba? Aurka bozkatuko dut, ez dugulako partekatzen gobernuaren lehentasunak, nahiz eta azken momentuan etxe txikietako esku hartzea egiteko partida sortu, beste guztiarekin ez gaude ados. Bai, Maider? Bai, guk berdin ezezkoa bozkatuko dugu, eskerrik asko Eba, detaile horregatik. Egia da, etxe txikietako interbentzioa azkenean onartu dela, baina guk ere ez gaudenez bat kredituak aldatzeko modu honekin eta zuen aurrekontuekin, ezezkoa bozkatuko dugu. Beste interbentziorik? Bozkatzera pasatuko gea. Puntuaren alde? Puntuaren aurka? Hamabi baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da. 8. puntuan 2020-2023 epealdirako Arrasateko udalaren dirulaguntzen plan estrategikoaren 4. gehigarria onartzeko proposamena. Dirulaguntzei buruzko lege orokorrak 8 artikuluan ezartzen du, administrazio publikoetako organoek aldez aurretik zehaztu beharko dutela dirulaguntzen plan estrategiko batean ura aplikatzean zer helburu eta ondorio lortu nahi dituzten. Zer epe behar den horiek lortzeko, aurreikusitako kostuak eta horien finantzabideak. Aipatu artikulua oinarrizkoa da. Arrasateko udalak 2020ko martxoaren 3an egindako osoko bilkuran onartu zuen 2020-2023 aldirako dirulaguntzen plan estrategikoa, bai legeak agindutakoa betetzeko, bai bere helburuak lortzeko. Udalaren aurrekontuan hainbat kontu sail onartu dira, dirulaguntzen 2 lerro berri ezartzeko. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lelena, onartzea dirulaguntzen plan estrategikoaren 4. gehigarriari dagokion dokumentua. Honako lerroak batzen dituena. 1. E7, Arrasateko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuak digitalizatzeko dirulaguntzak. 2. I5, 2021ko gabonetan Arrasateko herrigunea dinamizatu eta hainbat jarduera antolatzeko dirulaguntzak. Interbentzioak? Bai, Eba? Bai, bozketa eskatzen dugu.
eta aurka bozkatu behar dugu aurreko puntuan bezala ez dugulako partekatzen gobernuaren lehentasunak. Bez interbentziorik? Bai, Anduska? Bai, arratsaldean berriz ere. Beno, guk puntu honetan, bai esan diktamenean agertzen den bezala diru laguntza hauek merkataritza ditu helburu onuradun, eta guk uste dugu batez ere kasu honetan Ibai arte, merkataritzak Arrasateko merkatarien ordezkari gisa, gure ustetan legitimidade osoa dauka, irabazi gabeko erakunde bada, eta sortu diren bi diru laguntza lerro hauen kudeaketan, uste dugu beraiek daukatela legitimidadia herri honetan, merkataritzaren alde lanean dihardutelako. Beraz, hori izan da arrazoia diru laguntza lerro bi hauetan, lerro bi hauek sartzeko. Besterik ez, mila esker. Bai, Maider? Bai, Anuska, herri honetan merkatari guztiek daukate legitimitatea. Ostalari guztiek daukate legitimitatea. Hitz egitea elkarte batek konkretuki legitimidadea daukola eta beste batzuk ez, oso larria iruditzen jat. Oso larria. Nik batzordean eman hauen ere iritzia, zein da EH Bilduren iritzia, eta diru laguntza lerroak ematen dira gero gauzak egikaritzeko. Eta gu diru laguntza lerro horrein kontra ez gara agertuko. Zure hitzak oso larriak dira. Ibai arte, evidentemente, dano dakigu, zelako lana itzen dauen herriaren alde eta zein ordezkatzen duen. Baina Ibai arte ez da merkataritza eta ostalaritza guztia Arrasaten. Eta zuek ordezkatzen duzue Arrasate guztia. Bez interbentziorik, Eba? Ados nago Maiderrek esan duenarekin, eta Anuskari esatea nik ez dudala zalantzan jarri, legitimidadea. Nik zalantzan jartzen dudana da gobernuaren lehentasunak. Besterik? Bai, Anuska? Bakarrik ez erabilpen txarrik egin iritzena, Maider, nik esaten dudan bakarra da, Ibai artek noski daukatela legitimidadia herri honetan daukate hostelero guztia, merkatari guztiak, esaten dudana hemen Ibai arte, zuek badakezute Ibai arteri egozten zaiola diru laguntza gabonetako ekintzak egiteko 20.000 euro horrenak, eta esan nahi deguna da, Ibai artek badaukala legitimidadea hori noski baietz, Arrasateko merkatari, hosteleri, erakunde, talde guztiek daukate. Herritar guztiok daukagu legitimidadea, herritar eta erakunde guztiak. Baina esan nahi duguna da, diru laguntza hauen konkretuki dagoen atzean legitimidadea ematen diogula. Noski beste guztiei baita ere hori zehaztu nahi nuen. Mila esker. Bai, bozketara pasatuko orduan. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Amai baiezko, ezezko bat eta 8 abstentzio. Puntua onartua gelditzen da. 9. puntuan, 2022 urtealdirako udal aurrekontuak onartzeko proposamena. Udal gobernuak aurkeztutako 2022 ekitaldirako aurrekontuen proiektua aztertu eta eztabaidatze prozesua burututa gero, barne antolaketaren batzordean proiektua diktaminatu da udaleko osoko bilkuran gaia jorratzeko. 2022ko ekitaldirako aurrekontu orokorraren proiektuak 27.657.287,17 eurokoa da. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. 1. Hasiera batean onartzea 2022 ekitaldiko aurrekontu orokorra. Horrek barne hartzen ditu udalaren aurrekontua, aurrekontuaren exekuzioaren araua eta aurrekontuaren konpromiso kredituen eranskina. 2. Espedientea jendaurrean erakustea, interesdunek aztertu dezaten eta bidezkotzat jotako erreklamazioak aurkeztu ditzaten 15 egun balieduneko epean. Iragarkia argitaratzen denetik Gipuzkoako aldizkari ofizialean. 3. Espedientea behin betiko onartua ulertzea, jendaurrean erakusteko epean erreklamaziorik jaso ezean aurrekontuaren aurka. Interbentzioak, Anuska? Bai, arratsaldean berriz ere. Egia esan,
hau izaten da, abenduko plenoan urtero errepikatzen den gaia. Eta gaia da 2022ko udal gobernuaren aurrekontu proposamena. Eta orain idazkariak irakurri dugun bezala, aurten gatoz aurrekontu garrantzitsu batekin, 37.600.000 eurotakoa. Dira aurrekontu batzuk azken 12 urtetako aurrekonturik altuenak, 2025ekin alderatutak ia 3% handitu dira. Eta gure ustetan, udal gobernu honen ustetan, aurrekontu hauek alde batetik dira errealistak. Guk azkenengo 6 urtetan daramatzagu hemen udal gobernuan, eta guk uste dut gure lan egiteko lehentasuna izan dela beti zuhurtzia, eta aurrekontu guztietan zuhurtziaz jokatu dugu. Baina baita ere dira aurrekontu batzuk optimistak, aurrerakoiak, baikorrak dira, zergaitik. Egia da 2019, 2020 batez ere, eta 21 baita ere, pandemiaren egoerak, honek eragin handia izan zula gure herrian, eta Euskadin, eta Gipuzkoan, estatu mailan mundu osoan, eta honek ere gure aurrekontutan bere eragina izan zuen. Eta guzti hau ere, posible da, horrelako aurrekontu aurrerakoiak izatea, posible da, alde batetik, azkenengo urtetan esaten dugunagatik, zero zorre egoera batetan gaudelako, daukagu egoera ekonomiko osasuntsu bat dauka udala honek, zero zorre egoera. Eta era berean baita, beste puntu garrantzitsuenetariko bat aurrekontu honetan, da, tasa eta zergak ez direla igotzen. Bigarren urtez, 2021ean ere, etzen inolako igoerarik egon, eta 2022an ere, guk proposatzen dugu, udal gobernuak proposatzen du aurrekontu honetan, ez igotzea. Eta ejemplo asko dauzkagu, inguruko herrietan, 3%, 3,3%, inguruko herrietan igoerak ematen ari direla. Guk, apostu egiten dugu, zero zorre egoeran gaudelako, egoera finantzario honean gaudelako, zergak eta tasak ez ikutzea, herritarrei ez gehiago eskatzea. Eta guzti hau, diru hau nola kudeatuko da, eta ze proiektatara bideratzen dugu, nola eta nora bideratzen du udal gobernu honek bere aurrekontu proposamenakin. Hein handi batetan, gastu sozialetara. Iazko aurrekontutan, 2021ko aurrekontuan, aurreko urteakin alderatuta, 14% igoera, 14% igoera barkatu egon zen gastu sozialetara. Eta aurten ere, 2022ko, datorren urterako ere proposatzen dugu, igoera hori mantentzeaz gain, beste igoera bat ere proposatzen dugu. 1,5% ingurukoa. Hau da, mantentzen dugu iaz egon zen igoera garrantzitsu hori, eta oraindik igoera pixkat gehiago egingo dugu. Pertsonak erdian jarri, gastu sozialean inbertituz. Baina zertara gehiago? Badakizute, udal gobernu honek orain dela 6 urte udaletxe honetara sartu zanean, gu betik esan dugu eta hortan zintzoak izan gara. Gure proiektu izarrak, baina ez gureak udal gobernu bezala, baizik eta arrasatarrentzat uste dugu dela proiektu izarrak direla kulturola eta direla Juan Arzemendi musika etxea. Gaur pasada puntu bat, uste dut 3. puntua zala, berri emate bat bakarri zen, baina da garrantzitsua. Kulturola errealidade bihurtu da. Egon gara, urteak eta urteak, pasa dira, eraikuntze horiek, bai Juan Arzamendi eta bai kulturola, egoera deseroso, desastre bat esango nuke, eta gaur errealidade bihurtu da. Eta kulturola, eta Juan Arzamendi musika itxa datun urterako baita, eta guzti hori izango da, arrasatenentzako kulturgune garrantzitsu bat, ez bakarrik arrasatenentzako, guk uste dugu Bailararako, Gipuzkoarako, izango dela gune bat oso garrantzitsua. Arro egoteko bezalako garrantzitsudan proiektuak, bai jame eta baita kulturola. Eta mendik,
eskerrak eman nahi diet proiektu horretan, batez ere kulturola ja amaitzear dagoena, proiektu horretan egin duten lan eta lan egin duten langile, udaletxean horrek karga handia suposatu du, eta baita ere eragile guzti horiek, ze badakigu dano da kontziente gara, proiektu honek bere gora berak izan dituela, eta kontziente gara, eta izan ditugu eragile ezberdinak, kulturolara dijoazten eragile ezberdinak, egoera deserosotan, eta izan dute kriston pasentzia, eta guzti horiei baita gure eskerrak. Eta uste dut bihar bertan izango dutela eragile horiek aukera kulturola ja beraien etxe berri hori ezagutzeko. Baina berriz aurrekontutara bueltatzen naiz. Kulturola, jame, bidegorri sarerako, hor plangintza badago, 2022an guk ere argi ikusten dugu, beste bidegorri 2 sare gehiagotan, 2 interbentzio gehiago egingo da, ekubulerra bukatzeko eta Lentzibar Gipuzkoa Foruen plaza. Oben Arrekako parkurra ere, posible izango da 2022an. Kirolagi azpiegitura planarekin lanean jarraituko dugu, zeren eta hurrengoko proiektu estrategikoa uste dugu herri honetarako, kulturola eta jame bukatuta, kirol azpiegitura duinak izate izango da herri honetan. Momentu honetan, prozesu badago, lanketa batetan ari da, talde bat, eta hori izango da, ibilbidea datorren urtean ere. Jose Luis Iñarrako bizilagunekin ere 2021an egin zen horrelako lanketa bat, prozesu partartzaile bat, eta horretarako ere diru bat egongo da proiektua hor idazteko, lan horretan egiteko. Grupo San Juaneko bizilagunekin ere beste prozesu partartzaile martxan jarriko da, beraiekin konprometitu ginen bezala. Eguneko zentroa posible izango da 2022an. Gazteriantzako, alokairuetako diru laguntzekin jarraituko dugu. Eta, bueno, orain ez naiz partidaz zehaztuko. Baina bai berriz ere, bai zehaztu nahi ditut aurrekontu hauek, lehen esan ditudana, aurrekontu zuhurtziaz egindakoak, eta aurrekontu aurrerakoiak. Eta egia da, zuhurtziaz jokatzen den horrekin dano dakigun bezala, bai sarrerak eta bai gastuak, ekilibroak izan behar dutela, eta horregia da, jarri degula gastu eta zerra horiek ekilibratzeko 1,5 milioi pasatxoko kreditu bat. Iaz ere, uste dut, Ander, 3 milioi eurotako kreditu bat jarri behar izan genuen hasiera batetan 2021ko hasieran baita aurrekontu horiek kuadratzeko, eta azkenean ez da beharrik egon. Egiten ditugolako aurrekontu batzuk zuhurtziaz, etxeko kontuak egiten ditugun bezala, kontutan, diruak kontuz erabiliaz. Eta interbentzio bukatzeko bai esan nahi nuke, saiatu garela eta aurrekontu proposamen hauek duela hilabete baino pizka gehitxu hau, oposizioari helarazi genizuen. Gure asmoa betik da zuekin akordioetara heltzea aurrekontu hauek, udal gobernuaren aurrekontu hauei babesa emateko. Bai hemen adierazi behar deguna da lehenik eta behin gure eskerrona bai oposizioko bitaldeak egin dituzue zuen ekarpenak, zuen lanketak. Agüin Andrea, zuenkin ez da posible izan, baina bai eskertu nahi dugu izan ditugun bilerak, zuk agertutako prestutasuna, nahiz eta ez dan posible izan, akordio hori. Espero dugu, legealdi hau bukatu horretik zure taldeak ere aurrekontu, udal gobernuak aurkeztutako aurrekontuei ere babesa izateko moduen lortzen dugun. Eta EH Bilduko jaun Andreoi, baita eskerrak eman, zuek egindako lanketagatik, zuen prestutasunagatik, izan ditugun bileragatik, eta kasu honetan, zuen babesarekin, babesa horruzten dut, zuen babesarekin datoz aurrekontu hauek. Egingo dezue zuekin nahi dezuten puntualizazioa. Baina, nik nahiago dut ikustea basoa erdi beteta, zuek erdi utxik. Eta guk uste dugu, guk pozi gaude, gure ustetan, akordi batetara heltzeko
gaitasuna izan degula, iaz aurrekontu hauei, proposamen hauei, eseskoa bozkatu zenioten, eta gaur, espero dugu ezetz. Agian sorpresa bat daukagu, edo zer gauza gertatulik udalbatza honetan, danok dakigu baietz. Baina espero dugu gaurkoan zuen babesa pentsatez esesko hori jasotzea. Besterik ez, mila esker. Bai, Eba. Elkarrekin Arrasate taldearen osotasunezko emendakina. Arrasateko EAJ PSOEk aurrekontuetan islatzen duten gobernu ereduarekin ez dugu bat egiten, eta ondorioz osotasunezko emendakina aurkezten diogu 2022ko aurrekontu proposamenari. Ez dugu gobernuaren eredu fiskala partekatzen, ezta zerbitzuak kudeatzeko jarraitzen dituzten irizpideak. Laburbilduz, ez ditugu gobernu honen lehentasunak babesten. Gure politika egiteko eredutik oso aldenduta daudelako. Eta datu objektiboekin argudiatuko dugu. Naiz, eta azkenengo aurrekonturik altuena esan duzun bezala, 27.650.250.281,7 konkretuki, gizarte zerbitzuak berdintasuna eta enplegua sailei bideratutako partidak bateratzen baditugu, ez dira heltzen aurrekontu osoaren 15%. Baina berriz, hirigintza eta obra sailetako aurrekontuak gehitzen baditugu, aurrekontu osoaren 57% da. Datu hauek agian usten dute ez ditugula lehentasunak partekatzen, beraz aurrekontu hauei osotasunezko emendakina aurkezten diogu. Eta gero bebai, emendakina detikat, esatea udalak zero zor askotan errepikatzen duzula hori, galdetu herritarrei, Januska, herritarrek zero zor egoeran dauden edo ez. Laguntza gehiago behar dute, laguntza sozial gehiago. Eta guk emendakinak aurkeztu genituen, eta 38 proposamenetik gobernuak bakar batzuk bakarrik onartu zituen. Eta gainera, onartzeko prezeuden proposamenak ez zuten aurrekontuen plangintza orokorra aldatzen. Horregatik ez gara heldu akordioetara. Besterik ez. Orduan orain, osotasunera emendakina bozkatzen da, ez? Bai. Orain bozkatuko dugu orduan, Abuin Andreak egindako osotasunerako emendakina, bai. Orduan, emendakin hori bozkatzera pasatuko gara. Abuin Andreak aurkeztutako emendakinaren alde, Abuin Andreak aurkeztutako emendakinaren aurka, abstentzioak, Amabi esesko, 8 abstentzio eta baiezko bat. Hortaz, emendakina ez da onartzen. Interbentzioak, Maider? Zalde hon barriro, Bueno, Eba, eskerrik asko. Badakizu, eskerrik asko lehenengo zure interbentzioa batik, badakizu eta partekatu dugu zure filosofiarekin eta zure politika ikusteko moduarekin bat gatozela. Eta bat gatoz bebai, oparutasun edo aberazgarritasun, aberatzak itxuria osasuntxua gara, baina zuen aurreka kontuen osasuna batzuen gaixotasuna da. Herri honetan jende asko oso gaizki pasatzen ari da. Orduan, oparutasun horretan, esatea behin eta berriz, zero zor daukagula, zuhurtzi asko ekatzen duzuela, jendea gaizki pasatzen ari den bitartean, nahiko gogorra egiten zaio EH Bilduri hori entzutea. Bueno, lehenik eta behin, gureko neuke eskerrak emutian taldeari, egindako lanagatik, bakoitzari, egin dugun ekarpenengatik, egin ditugun milaka bilerangatik, eta eduki dugun eztabaidagatik baita ere momentu honetara heltzeko. Eskerrik asko, bakoitzari, Eskerrik asko Eba Buineri baita ere, beti gure onduan egotiagatik, eta bere zintzotasuna adierazteagatik. Bai, abstenitu ingo gara. Zintzua garelako. Guk intza emuten gauanien bete itzen dugu. Sorpresarik ez duzu egingo. Guk esaten gaunien gauza bat, itzen dugu. Eta guk hemen esan baldin badugu zue hor barruen abstenituko garela, hemen abstenituko egingo gara. Horren dudarik ez euki.
Egisa baita ere, gobernuak jarrera hona eduki dauela gurekin, igaz ez bezala, igaz proposamen asko egin genituen eta eskaini genizueten proposamenetatik ez oso gutxi izan ziren onartuak, aurten ere bai, 20 proposamen egin ditugu, 8 izan dira onartuak bakarrik, eta 8 txiki. Ez dira gure aurrekontuak. Jakin dezazue oso argi, ez dira gure aurrekontuak. Eta ez daukazue gure babesa. Ez daukazue gure babesa. Daukazuena da gure gogua lan egiteko. Eta gure gogua ikusteko zuek behingoz lanean. Eskerrak emate hoztazu honi, bestiari, proiektu izarrei, izteki zer, igual astu gatzuk epa urteagai eskerrak ematea kulturola proiektua bere gain hartzeagatik, hori igual astu injatzu. Baina, bueno, igual dutzo. Baina eskerrak muteotan nik. 20 proposamen horreitatik, 8 bakarrik izan dira onartuak. Eta die urrengoak. Jakin dezala herriak. Proiektatu dugu udalako bidean, oinezkoak ibiltzeko bide bat errepidearen ondoan. Jende asko ibiltzen dalako, oso arriskutsua dalako, eta pasiorako bide bat proiektatu dugu. Eta hori egiteko, udalara joateko oinezkoentzako bide segregatu eta seguru bat egiteko aztertutako proiektu bat onartu duzue. Proiektatu dugu baita ere, Iturbide egoitzan, hau da, Abaroa Parian, nagusientzako arnasgune edo olako jardin bat egotia egokituta eta ez gaur egun dauen oilotegi hori. Eta hori bebai onartu duzue. Berdegune bat behar da, gure nagusiak zaintza berezi bat behar dute, eta geixa ondion bizi zen garen urtietan, eta uste dugu nahiko mimo gutxikin erabili izan dela espazio hori. Eta onartu duzue proiektu hori. Onartu duzue baita ere, sarrerak erosten ditugunean udalak antolatzen dituen ekintzetan, komisioak kobratzen dizkigute, eta komisio horrek hemendik aurrera ez dira kobratuko. Eta hori be onartu duzue. Onartu duzue baita ere, zuhaitzen landaketarako eta mintegirako partida bat onartzea. Onartu duzue baita ere, herri lurrak handitzeko katalogo bat egitea. Aspaldi dauzuen aurrekontuetan herri lurrak erosteko partidak. Aspaldi. Eta ez duzu egin ez zebez. Ez zebez. Etxezarreta eremuan baita ere, etxezarreta eremua duintzeko eta oinezkoentzako eta herritxarrentzako aukeri aukitzia bertan joateko eta jardin botanikoak konpontzeko, baita ere, proiektu hori onartu dozue. Eta baita kale garbiketaren arrazionalizazioa, hau da. Askotan esan dizuegu, eta obra eta zerbitzutan, eta bai hirigintzan, herri honetan, kale batzuk asko garbitzen diela, eta beste batzuk oso gutxi. Kale batzuk euria danian urestatu iten diela, eta beste batzuk ez diela inoiz ez dela pasatzen garbitzailea. Orduen, zerbitzu hori arrazionalizatu egin behar da, eta hori bebai onartu dozue. Orduen, proiektu txiki horreik, uste dugu herritarrentzako aukera bat diela. Aurrera pausuak diela, oso txikinak, baina aurrera pausuak. Eta behintzat hori ziurtatu nahi izan dugu gure abstentzioarekin. Uste dugu ideia berriak behar dituela Arrasatek. Uste dugu aurrera joateko derrigor behar da kreatibidade politiko bat eta zuen gobernuari asko falta zaio hori. Gu eraikitzaileak izaten saiatu gara, saiatu ginen, oindala 2 urte, saiatu ginen igaz eta saiatu gara orain. Eraikitzaileak izaten, proposamenak egiten, ez oztopatzaileak, zuk esaten dozun bezala, Anuska Andrea. Elkarlana sustatzeko ahaleginak egiten ditugu, eta ez gatoz konfrontaziora. Gatoz zuei proposamenak egitera, 20 egin ditugu. 20 horreitatik gizarte zerbitzuetan eta pertsonaren zaintzan eta benetan egunerokotasunean oinarritzen dien aurrekontu batzuk ez die izen eta proiektu guzti horrek alde batera utzi dituzue. Politika aktibo bat behar da. Daramazue zuen
proiektu izarrekin 8 urte atzera eta aurrera. Bizesako etxeak 2 urtetan jasoko die eta kulturolak 8 urte behar izan dau barrukoa bakarrik egiteko. Orduan, jarri gaitzezen lanien eta ikusiko dugu ia behar zer ritmo markatzen ditugun. Parkatu, egisa da, baitza ere, astu jatela musakolan aterpe bat jartzea. Aterpe bat behar du auzoak eta aterpea egiteko proiektu bat egitea ere onartu dozue. Astu egat, eskerrik asko. Eskertiarragoa izan leikela? Gure proposamenak jendea zaintzera doia zelak eta zuela onartu? Bai. Alaxe izan da, baina bueno, hori da daukaguna. Orduan, esan behar dabe bai, proiektu horrek betetzeko nahi ditugula berme batzuk, berme horrek izango diela plazuak, hau da, noiz egingo dituzuen onartutako 8 proiektu horiek, eta hortarako adostu dugu, hilebeteko epea sartzea eta hilebete horretan lantzea noiz izango diren proiektu horrek egikarituak. Faltan botatzen dugu, pandemian zehar, eta baita pandemia ostean ere, behar izan diren lanak egitea. Ez da egon inolako mimorik herriarekiko. Ez da egon inolako aurrekontorik herriari begira. Ez dago inolako zaintzarik. Sare herritarrari ezetz esan zaio. Ez dakigu ze konsekuentzia psikologiko izan dituen pandemiak herri honetan. Momentu honetan daukagu izugarrizko tasa altua eta gure alkatea misin dago. Osea, lidergotza bat falta izan da. Pandemiaren bitartean eta orain ere bai. Eta zuen aurrekontuak izan dire horren islada. Zuhurtzia, zuhurtzia, zuhurtzia. Eta zorra zero. Orduan, aurrekontuetan, gizarte zerbitzuetan, zuk esaten duzu, indala, izugarrizko aurreak eta bakarrik izan da etxezetxeko laguntza. Hor, guk eskatu izan ditugun gauza batzuk ez dira onartu, eta nik uste dut oso oinarrizkoak direla herri honetzako. Zaitik horri honetan, batzuk die geru eta aberatzauak, eta beste batzuk die geru eta porri hauak. Ez dakit konturatzen zarien. Orduan, gabeziak dauzka, zuen aurrekontuak, horregaitik ez ditugu babestuko, bai pertsonengan, bai zaintzan, eta bai pertsonaren inguruan eta gizartearen inguruan behar diren proiektuetan. Hori alde batetik. 2021 guk ere proposamenak egin genituen, eta proposamen horretan batzuk ez ziren onartu. Baina gero zelako kuriosua egin dituzue guk proposatutako hainbat eta hainbat proposamen. Batzutan gaur gertatzen ari dana bezala, batzuetan proposamenak egiten dira, zuek ez duzu ikusten herriaren behar bat dala, eta herria da etorri behar dana plenora, zuei esatera beharrezkoak direla proiektu horiek. Adibideak, Garibai peatonalizatzea. Guk laubide proiektua eskaini genuenean eta proiektu hori aurkeztu genuenean, etzen duten nahi izan ikustea ere ez. Eta azkenean, Garibai peatonalizatu da. Garibai peatonalizatzeak bus geltoki bat ekarri behar du, derrigorrez. Eta zuek behin-behineko bus geltoki bat jarri duzue eta etzaria izen gai ausartzeko, behin-behineko bat proiektatzeko herri honetan. Behin-betikoa. Etzaria izan. Zuntzarekin berdina gertatu da. Hasieratik proposatu genuen, jarri zuntza herrialdean, jarri zuntza herrialdean, ez. Pandemia etorri zan, herrialdeko jendeak oso gaizki pasatu du. Bai herritarrak, eta bai merkatariak, eta bai ostalariak. Bertakoak eta bertan lan egiten dugunok. Gaizki pasatu dugu zuntza gabe. Azkenean, zuntza jarri dozue. Ez zuen borondateagatik, baizik eta herriak eskatu izuelako. Eta berdina adibidez, ostalarien diru laguntzekin. Hori hola izan da. Orduan, alde batetik eskerrik asko, zaitik gure proposamenetatik batzuk itxuraz ja aurrera doiaz. Naiz eta zuek, belarrigor egin gauza batzuei. Zer ez duzuen onartu? Zer ez duzue onartu? Herria jakin dezan, zer ez duen onartu gobernuak. Txoinapur bat, ze argi bat itxiki doztazu argi barik, eta orduen maestot ikusten osatu. Autobus geltokia. Ezin da nada, autobus geltokia kendu, eta gero itxi 2 urte terdirako
autobus geltoki horren proiekzioa. Hori arduragabekerisa izugarria da. Horrek esan nahi du, nik ez nahi marroirik, eta que se lo coma el siguiente. Hori zen da, gure ustez, beharrezkoa da autobus geltokiaren ubikazio definitiboa edo benbetikoari esku hartze bat. Hori derrigorrezkoa da, baina ez dozue onartu. Ez dozue onartu bidegorri sarea bukatzea. Anuska mesedez, bidegorria egin dozue 100 metro. Leintzibarretik Foruen plazara. Eta etxe txikietakoa da Aitor Zubiagaren proposamen oso egoki bat, eta ez da zuena. Osea, alkateak, orain dela, hauteskundetan esan zuen, bidegorri sarea burutuko zuela, neri esan zidan goienan. Eta orain, eskaintzen dutzu egula aukeria bidegorri sare hori definituta proiektatzeko esan dozue ezetz. Eta hori holanda? Hori holanda. Bueno, hemen da, Osea, negoziazioetan egon gara batzuk, ez? Hori holan izen da. Hau dokumentauta da, aterpetxe bat. Arrasaten, hori badakigu mankomunidadeko gauza badala, baina arrasaten badau jentia ez daukola lo nunein. Eta jente horrentzako behin-behineko aterpetxe bat eukitzi arrasateko udalari etxako kostetan ezebez. Eta da, humanokien leiken gestorik txikinena. Eukiz hauen bere momentuan aterpetxea, aterpetxea kendu izan, eta ordutik ez da berriz martxan jarri. Eta arrasaten moduko herri batek ezin dau nire ustez euki inor kalian loitzen. Beste gizartea ikutzen duen proiektu bat. Jantoki soziala, ez da ere, hori ez duzue onartu. Interbentzio psikologiko zerbitzua. Zerbitzu psikologikoak gainezka dauz, bai publikoak eta bai pribatuak. Batzuk ezin dituzte pribatuak ordaindu. Eta pandemiak izugarrizko eraginak egin ditu psikologikoki gure gizartean. Eskatu dizuegu mesedez, plataforma psikologiko bat, zerbitzu psikologiko bat jartzea. Horri ere ezetz. Hori be ezetz. Pertsona nagusientzako cohousing edo etxe bizitzen plataforma bat egitea edo proiektu bat gauzatzea. Hori be ezetz. Langileriaren soldataren igoera, ezetz baita ere. Eta gero, badauz, beste batzuk, baina ez dut jarraituko. Osea, 20 proposamenetatik 8 bakarrik izan dira onartuak. Guk, Arrasate, bizi bat nahi dugu. Mondrautarrak gara. Eta Arrasate, bizi bat nahi dugu. Herri euskaldun bat. Gure artean zaintzen dan herri bat. Zainketarako politikak egiten diren herri bat. Eskerretik, gure partetik eskerretik. Herri feminista bat, arrakala soziala murrizten duen herri bat. Arrakala murrizten dituen politikak egiten dituena. Aniztasuna eta pluraltasuna babesten dituen herri bat. Orduan, guzti hau esan da, egia da, abstenituko garela, ez dela zuen aurrekontuei babesa ematea berriz esaten dut, ia ber nun urtengo dan bestela. Eta eskain dioguna da herriari behintzet minimo batzuk lotzeko aukeria. Jarraituko dugu lanean, onartu ez dituzuen proiektu horreitan. Jarraituko dugu lanean, gure herrian egon deixen politika eskertiar bat pertsonei begira. Baina benetan, pertsonei begira. Bizi kalitatean eragiten duen politika bat. Bizi kalitatea hobetzen duen politika bat. Zuekin egutegi bat egingo dugu gure 8 proiektuek aurrera ateratzeko. Eta ikusiko dugu noiz arte garen gai elkar lan egiteko. Horraino, gure abstentzioa eukiko dozue. Baina ikusiko dugu lan egiteko ekimena noraino heltzen dan. Eskerrik asko. Anuska? Bueno, izango da gaur, zelan guretzako, udal gobernuarentzako aurrekontu proposamen optimistak baikorra dauzkagun, nik egin edizkiot irakurketa positiboa baita zuen abstentzioari. Badirudea egin dezun diskurtsoarekin, ez dakit, bazirudien esesko borobila emango zeniotela, baina, bueno, nik begi positiboakin gaur jartzen diot
betorreko positiboa jarri nahi dizkiot, zuek emandako abstentziori. Eta horregatik, hasieran ere, eskerrak eman dizuet, eta berriz, gure eskerrak ematen dizuet, eta baita gure prestutasuna akordioetara iritsi garen puntu hauetan, esan dezu bezala, hilabete honetan plangintza bat egiteko, egutegi bat zehazteko, eta hori izan da izan dugun akordioa, eta guk hortan konpromitetzen gara, eta temati hortan lan egingo dugu, eta guk ere gure hitza betetzen dugu. Harritzen hau hitz egiten dezutenean, kulturola, eta bueno, ez dakizen bat urte egon direla, izan dira, Arrasaten eraikuntza batzuk egon dizena jota urtetan eta urtetan abandonatutak, eta urtetan abandonatutak, bai. Arrasate musikalian egon diez arrasate musikalekoak, ez dakit zemat urte, 10 bat urte, o galdetu, bai. Eta egin deguna da, errealidade bihurtu dugu. Eske, nik benetan, harritzen hauena da, horrelako proiektu hain garrantzitsu, herrixandako, ondion gabetz horrekin bueltaka, txarrak izango balira moruan. Eta diez, kriston proiektu honak, herrixandako, kriston proiektu honak, eta esangot, behin eta berriro. Eta pasadiez urtiak, izan dituzte bere gora berak, baina realidade direzela, kulturola, eta jame, Juan Arzamendi musikatxea, izango da realidade bat. Eta egiten dezun irakurketa horretan, bai, ulertzen dut oposizioaren zure irakurketa diskurtsoa dela, eta guztiz errespetatzen dut, eta ez nahiz hortan zure valorazioan ez nahiz hartuko, baina bai, pertsonen gai ataratzen denean, gizarte zerbitzuen gaia, gure apostua pertsonen aldean, hori bai, benetan barkatuko didazue, baina hori onartezina iruditzen zait, Zeren eta dauzkagun aurrekontuak, gizarte zerbitzutara bideratutak, eginda esfortzu handia, iaz, errepikatu dut, 14% igoera egon zen 2021 aurrekontutan. Jarraitzen da, inbertsio horrekin, errekurtso horiekin, eta oraindik gehikuntza bat areagotu dauko da, oraindik 1,5% gehiago. Eta beharrezkotzat jotzen dugu, eta zertara doaz partida horiek? Partida horiek ez nituen irakurri nahi puntuz puntu, baina daude partidak egoera zaurgarrian dauden herritarrei lan aukerak emateko 417.828 euro. Etxeko laguntza zerbitzuak, 1.250.000 euro. Pobreziaren kontrako larrialdeko plana aurrera emateko. Langabeen formakuntza egiteko, babesgabeko egoerei aurre egiteko, beste 325.000 euro, tutoretzapeko etxe bizitzako laguntzetan, elikadura bankuan, lan ere bai programa benetan zoragarrisa beste 100.000 euro, gaztea jarrita, gazteia loikairuen laguntza beste 60.000 euro. Noski baietz egiten dela esfortzu hori pertsonengan? Egiten da? Eta egiten dugu, eta jarraituko dugu egiten. Eta naiz eta, ezke badiru duzuek hitz egiten dezutenean ez degula esaten, ez degula egiten lan hori, eta zelan zuek esan dezuten, jazta, horrela egia da, zuen egia da. Baina ez, hemen dago zuen egia eta dago gure egia. Eta gure egia daude aurrekontutan, dauden zenbakietan. Aurrekontuak publikoak izango dira, eta hor, herritar orok izango dute aukera ikusteko. Eta nik esaten ari naizen zenbakixak hor daz. Eta gure postua herritarrekiko hor dau. Eta 1,4% igora hori 2021 izan zan. Eta aurten igora horrekin jarraituko dugu. Eta gehiago oraindik egingo dugu. Eta gehiago beharko balitz betik izaten dugu. Jarriko litzateke. Hori, batez ere, hori da azpimarkatu nahi nuena. Besterik ez, mila esker. Bai, Kepa. Bueno, Anuska, atzalde ondanoi. Ez neukan intentziorik berbaiteko, baina eske zuzenian begiratu nauzu eta zuzenian enplazatu nauzu arrasate musikalen egoera nolakoa zan eta eragileen
egoera nolakoa zen zuek sartu baino lehenago. Eskerrak etorri zinatela herri honetara, bestela, danak egongo zian, ez dakit. Ez dakit akordatzen zaren, esatuzu, Arrasate musikal abandonatuta guztiz zegoela. Edo dagoela, orain arte. Zuen 6 urteetan ere abandonatuta egonda zuen ustez, ez? Egoera berdinak jarraitzen dute. Ez dakit akordatzen zaren, eta bestela Juan Ramon Mendieta dau zure ondoan eta galdetu jotzazu, zenbat alditan berbain dugun gure komisioan, Arrasate musikalen egoera prekarioa dela ere ekonomikoki. Ekonomikoki. Eta proposamena izanean udaletxe honen partetik, Arrasate musikalekin akordio batetara ailegatzea, zeren eta Eusko Jaurlaritzak bere partea ez du kunplitzen, Eusko Jaurlaritzan zuek zaudete ere bai, Eusko Jaurlaritzak ez du bere partea kunplitzen, guk proposatu genuen, urtero udaletxe honek estali beharra daukan tarte hori, diru laguntza horretan zehaztea. Eta bestela, hori horrela ez bada, Juan Ramon dago horre esateko. Behin eta berriro eskatu egin dugu. Eta beti ezetz esan duzue. Beti ezetz esan duzue. Diru laguntzak ematerako orduan, Eba Buin Andereak behin eta berriro eskatu egin ditu Arrasate musikalekin dagoen akordio horretan diru laguntzak ikasketak ordaindu ezin ditzaketeen dako, eta beti ere ezetz esan diezue. Orduan, ikasle batzuk ezin Arrasate musikalera joatea, edo bertan dauden bai langile, eta bai zuzendari, eta bai bazkide dien hoiek urtero udaletxe honetara etorri behar izatea, erregutzera, aurrekontua kuadratzea, erregutzera datozelako urtero. Ez esan ezetz, porque horrela da. Urtero etortzen dira gutxi gora bera 2 hilabete falta dianien, eta esaten dut, ez gara llegatzen. Eta hori horrela da. Urte asko dara matzate udaletxe honetan, eta nire garaian bebai tokatu gintzen. Urte asko. Eta horrela da urtero. Eta esaten baldin baduzu, zuek lortu dezutela hori, eurak guk abandonatuta euki ditugun horiek egoera perfecto honetara edo joatea, oso ondo. Zu ni ados nau eraikina eta hori dena berri saitzea ona dala, beharrezkoa dala Arrasate musikalen dako, hori gure garaian bebai hausnartuta zegoen, gero beste gauza bada, gure jaraian krisi ekonomiko baten barruan oso lodi batean geunden, eta zailtasunak zeuden horrelako inbertsioak egiteko. Batik bat, Espainiako gobernutik inbertsioak egitera ezinezkoa zen, ez zoskulako baimentzen. Hori bebai, onartuko dozu ezuek. Nik onartzen dudan bezala, ez da txarra jame izatea, baina gauza bat da txarra ez izatea, eta beste gauza bat da, hemen abomoi platillo, hilabetero, jamingo da. Ni dakidala, 6 hilabeteko epea zeukan, 2 hilabete terdi pasau dira, eta oraindik 100% egin da. 100%. Bai ala ez? Baita ere. Bai, bale. Abandonatuta egon diala. Kulturalan abandonatuta egon dirala. Barkatu, Anuska. Kulturala zuek sartu baino lehen hau, ez dakit jakingo duzun, gu ona sartu baino lehen hau, EH Bildu Arrasateko udaletxera sartu baino lehen hau, kultur eragile guztiak zeuden herritik sakabanatuta. Eta Inazio Azkarraga Urizar alkate izan zen garai horretan, kulturolara eraman zian, erlojuaren eraikina deitzen zala garai hartan, eraman egin ziren kultur eragile 180. Ez baldin mana oso oker, bakan batzuk kanpoan gelditu zian. Zergatik ezintzalako obra han egin, badakizulako, eraikin hori, zegoela, litigio baten barruan. Eta ezin zan desblokeatu, garai hartan ezin zan desblokeatu, gure zinegotzikide izan zen Juan Carlos Garitanok, behin eta berriro egiten zituen bidaiak Eusko Jaurlaritzara, eta ezinezkoa zala Inazioarekin joaten zen, eta ezinezkoa zala esaten zigun. Eta gu zer egin genuen? Duin genuen herriko kultur eragile desberdinen jarduera.
kriston obra intzanan, eta duin zan euren lana egiteko modua. Eta hori, zuk esatea, abandonatuta egon ziala, galdetu ditzazu eurei, haber ze irudikapen daukaten garai hartakoa, agian abandonatuta egon dien, eta ni guzti oker nago. Sentitzen du, baina hori besta, zuk esaten duzu moduan, ezin dizut onartu. Ados? Horrelako egiak, botatzen dituzunean, zuk esaten duzulako egiak diala. Horrelako egiak dituzunean, pizkatxoa gehiago informatzea gai horretaz gustatuko litzaidake. Zezu badakizu, ni hemen nagoela, udaletxe honetan 24 ordu, bueno, 24 ez barkatu, nire orduak, eta hemen nago galdetzeko. Eta galdetzen baldin badoia didazu, esango dizut nolakoa den, baina hori zuk esan duzuna ez da egia. Eta horretaz bakarrik hitz egin nahi nuen, porque zuzenean esan duzunean, sentirunaz nerekin berbaitzen zinula. Bai, Maidar? Bai, Anuska, ez begira. Ez da zuek baikortasunez eta positiboki ikusten duzuela aurrekontuak zuenak, noski baietz, hori argi dago. Guretzako die aurrekontu tristeak, ilusio barekuak eta berritasun gabekoak. Bota dituzun zerbitzu guztiak zuek etorri aurretik existitzen ziren. Gazte txokoa oraindik daukotzue egokitu barik aldezarrien. Suposatu dauenakin pandemia gaztientzako. Zerbitzu hori ondion ez dozue jarri inun. Emakume txokoa ez dozue lekuz aldatu eta horrek suposatzen du makina bat emakumek ezin jauela edo daukiela zailtasunak erabiltzeko zerbitzu hori eta gainera ez dabilela garatzen. Gu hona gatoz ideiak ekartzera, proiektu konkretuak maigaineratzera. Eta batzuetan, zorionez, proiektu horrek gauzatu egin die eta oso onak die, biztanleentzako. Oso onak die. Eta nahi ditugu konpartitu zuekin. Eta igaz, berdina egin nahi genuen. Eta azkenian bukatu oso egiten gure proposamen asko. Baina, bere momentuan, buru gogorki, etzen duten nahi izan. Orduan, posten gara. Eta, baina, jakin, guretzako oso minimoa dala. Oso minimoak dien proiektu batzuk dira, naiz eta oso proiektu politxak izen. Ze benetan, sakontasuna eukidauen proiektuak alde batera itxi dituzue. Beste alde batetik ez daukotzuelako ausardia politikorik. Ez daukotue ausardiarik inolako proiektu berririk zuena, ez diputaziotik datozenak. Eta ez gobernutik, Eusko Jaurlaritzak datozenak. Zuen kreatibitate politikoa da zero patatero. Baina benetan. Eta orduan, ez da inporta, bagauz gu horretarako, bagauz gu zuei proposamenak emuteko. Makina bat proposamen ipintzen ditugu batzordietan. Astero, eta makina bat proposamen jarri ditugu mai gainean. Aber posible dan datorren urterako, 8 horreitatik pasatzea beste 20 horreitako batzuk egitera. Zetik gure lana da, herritarra hobetzea. Ez aurrekontu ilusionante batzuk egitea, zaitik zuen aurrekontuak oindara 3 urte eta enguak die oso antzerakoak, barkatu esatea, ez da ezer gehiago. Kulturola, jame, kulturola, jame, kulturola. Kiroldegia be hor zauen, baina joan izan evaporatu inda. Gauzia da, proposamenak, jendeare ondo itxendotzien gauzak, proiektuak, ekimen politikoak, herri honi norabide bat ematia, norantza bat. Herri honek momentu honetan ez daki nora doian. Zedana da behinbenekoa. Autobus geltokitik hasita, beste 1000 gauzaraino, emakume txokoaren ubikazioa, gazte txokoaren ez daki zer, dana da behinbenekoa, esaria ausartzen, esaria bustitzen. Orduen, daroiagu urte batzuk, tristura baten, horrei, mijakola, zela baitzeko aldaketa bat, eta ipinibidie proposamenak mai gainean. Eta hortik doia gure abstentzinua. Ia behingoz, hasten garen gauza politxak itzen eta jentia zaintzen. Jendea zaintzen, ez zuhurtziaz jokatzen. Bai, Eba? Anuska, Eba? Bai, bakarrik gauzatxo bat adieraztea. Udalonek konfinamenduan laguntza sozialak eman zituen,
eta pertsona batik berandu justifikatzeagatik errepikatzen dut, berandu justifikatzeagatik, baina justifikatuta dago, udalak eskatzen dio orain eskutitz baten bitartez bueltatu behar diola udaletxeari diru hau. Orain, azaldu emakume honi aurrekontu sozialak direla. Anuska, azaldu emakume honi. Eta, por cierto, honek ere zuen aurrekontuetan islaga dauka. Ze udalak aurre ikusten dituen sarreretan partida bat dago. Aurre ikusten duzuelako pertsona hauek laguntza bueltatuko dituztela. Baina ez duzue lan egin egoera nola landu daiteken eta nola lagundu daiteken bizilagun honi. Ze lehen diru askatu badu da behar zuelako eta justifikatuta dago. Eta orain bueltatzea eskatzen diozue. Hau adibide bat bakarrik da. Anuska? Bai, bueno, adibide hori batzordean komentau eta ze gai konkretu den. Maider, benetan, hitz egiten duzunean herri honen inguruan, niuk esaten dut, ez dakit, zerritar ari zaren, zenik, benetan, emutezara buelta bat, onjala, zu zinegotzi zineneko arrasatera eta gaur gaurko arrasatera eta beste herri bada. Beste herri bat da. Beste herri bada, beste herri bada. Daukagu Kristoneko bulebar superpolitxa da biena geratzen, indiez erguinen igogailuak, oindoia Santa Marinara, indiez aurparke pilo bat, umientza barkatu orain nago, nitz egiten, barkatu. Indiez aurrentzako parke estaliak, herri honetan, inobezek ez dagoelain aurretik, benetan, jameta kulturala bai, kepa ez nazartuko berriz, gaietaz galdetuko txute mila esker zure laguntzagatik, baina zuk esan duzu bi hitz asko gustatu zait. Barkatu, nik ez dute eskertzarik nahi, ni honetara etorri nintzen herri honetara. Guk egikaritu. Zuek aurkitu dezute blokeatuta. Guk desblokeatu eta egin. Guk egin eta egin. Daramagu 6 urtetan egin. Egin eta egin. Benetan, egikaritzen dutenak, udal gobernu hau da, azken 6 urtetan herri hau beste herri bada. Herri honek dauko Kristo norabidea. Eta doia enkoete. Enkoete doia, bai, Maider. Bai, daukagu herri bat, dauena oso ondo, arro egoteko herri bat. Bai, arro egiteko herri bat. Galdetu bai, kulturolakoei, galdetu eragilei. Eta diru laguntzetan, eta dagoela jendeak beharra dituenak, bai, noski baietz. Eta adi egongo gara. Eta goten badira horrelako kasuak, ebazuk esan dituzunak, aztertuko dira. Eta gaude pertsonen... Batzordean, Anuska, eta ez esan didazue. Ez dela berrikusiko, berandu entratu zuela, justifikatuta dagoela, baina berandu eta erantzun hori eman zaio pertsona honi. Egingo da, egin barrekoa. Hor gaude, lanean gaude, 6 urtetan da eramagu gauzak aurrera egiten. Datorren urterako doia Santa Teresako igogailua, horko berrurbanizazioa. Ez dakit? Nik ulertzen dut, zuen diskurtso oposizio horretan, oso grisa, dana gaizki. Ez da egisa. Eta ez da egisa. Osuek orduan daukazute zuen egia, eta gu daukagu beste egi bat. Eta guazen guztiak onartzen. Pertsona batzuk bat egingo du zuen egiarekin, noski baietz, eta respetu osoa. Baina beste pertsona batzuk ikusiko dute arrasate guk ikusten ditugun begiekin, aurrera doian herri bat. Norabidea daukan herri bat, segun norabidea daukagu. Guk daramagu 6 urte, piko ipala udaletxe honetan lanean, piko ipala, bai, Maider, bai. Eta zuk ere badakizu. Eta kudeaketan gara zuhurrak, eta gara langileak, eta ateratzen ditugu proiektuak aurrera. Eta usnartzen dituzuen proiektuak, guk egitkarita egin dugu, proiektu asko zuen demorati datozela, bai, noski baietz, eta onartzen dugu. Ze egindan lana ez da sakarrontzira bota behar. Eta oso ondo egindako lana daude gauza asko, bidezareak, bidegorri zareak, oso ondo, noski baietz. Eta horrekin bat egiten dugu, eta gu jarraitzen dugu horrekin, eta jarraituko dugu lanean. Eta daudela proposamen asko zuenak dira horrena, onak, noski baietz, eta guk beti gazuekin lanitzeko prest, beti akordeterako prest, danokin. Eta zuen proposamenak
Egikaritzen direla? Bai. Momentu batzutan ez dira ikusten eta gero ikusten dira? Bai. Hori da politikagintza. Hori da. Momentu batzutan gauzak ez dira ikusten, beste batzutan bai, eta da akordioetara iristeko gaitasuna, eta guk hori betik erakutsi du. Ze betik itzen du lan errespetu osoa zuekiko. Eta momentu batzutan proposatzen duzuenean zerbait ez da posible, eta beste batzutan bai, eta egiten dituzuela proposamen honak askotan, bai, eta beste batzutan ez. Eta guk ere danetan ezartatuko dugu, ziur ezetz, baina saiatzen gara. Eta norabide batetan goiaz aurrera. Eta bukatuko dugu legealdi hau, esan ditugun proiektuekin aurrera. Besterik ez, mila esker. Besterik, orduan emendakina bozkatzera pasatuko gea. Orduan emendakin partzial hori bozkatzea pasatuko gea oin, bale? Orduan emendakin partzialaren alde, orduan emendakina onartua gelditzen da, eta orduan orain bai pasatuko gea. Ja, nik ez dute... Ai, barkatu, ez zaitut ikusi, pentsatu dut hau batez izan dela. Ni abstentzioa eta jazta. Bale. 20 baiezko eta abstentzio bat. Iruditu zait gaizki ikusiete barkatu. Orduan noin bai? Orduan, orain pasatuko gea aurrekontua bozkatzea. Izango da, hasierako aurrekontua gehi onartutako emendakina barneratzen duen aurrekontu berria. Orduan, orain bai pasatuko gea aurrekontu finala bozkatzea. Aurrekontuaren alde, aurrekontuaren aurka, abstentzioak, 12 baiezko, 8 abstentzio eta ezezko bat. onartua gelditzen da. 10. puntuan 2022ko lanpostuen zerrenda. Hor daukazue zerrenda, 11. puntuan ere. Barkatu. Enplegu publikoaren oinarrizko estatutuaren testu bateraginak ezartzen du administrazio publikoek egituratuko dutela euren antolamendua lanpostuen zerrenden bidez edo antzeko beste tresna batzuen bidez. Eta horiek osatuko dituztela lanpostuen izenak, sailkapen profesionaleko taldeak, atxikita dauden kidegoak edo eskalak, hornitzeko sistemak eta ordainketa osagarriak. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Lelena, onartzea 2022ko lanpostuen zerrenda. Bigarrena, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea onartutako agiria. Aurrekontuen laburpenarekin batera. Eta ale bat bidaltzea dagokion administrazioari. Interbentzioak, puntu honetan? Ez, orduan onartu egiten da. Bale, bozketara pasatuko gea orduan. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. 12 baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da eta 11. puntuan 2022ko plantilla organikoa. Toki korporazioari dagokio aurrekontuen bidez plantilla organikoa onartzea urtero. Funtzionarioei, lankontratuko langilei eta behin-behineko langilei erreserbatutako plaza guztiak bilduko dituena. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Lelena, 2022 urtealdirako plantilla organikoa onartzea. Funtzionarioei, lankontratuko langilei eta behin-behineko langilei erreserbatutako plaza guztiak hartzen dituena. Bigarrena, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea onartutako agiria, aurrekontuen laburpenarekin batera eta ale bat bidaltzea dagokion administrazioari. Puntu honetan interbentzioa? Bozketa eskatzen dugu. Bozketara pasatuko gea. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. 12 baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 12. puntuan alkatearen ebazpenen berri ematea, hor dituzue ebazpenak, eta 13. puntuan
adierazpen instituzionala Espainiako estatuan lapurtutako haurtxoei buruzko lege proposamena. 2020ko otsailaren 26an sinatu eta erregistratu zen Espainiako estatuan lapurtutako haurtxoei buruzko lege proposamena. Eta 2020ko ekainaren 23an onartu zen aintzat hartzea. Diputatuen Kongresuko talde politiko ia guztiek aho batez hala erabakita. Gaur egun talde politikoak lanean ari dira zuzenketak tramitatzeko. Lege hori prozesu luze baten emaitza da, zein hasi baitzen 2017an. Lehenengoz, aurkeztu zitzaizkienean proposamena Kongresuko taldei, zeintzukura tramitatzea aho batez onartu baitzuten 2018ko azaroaren 20an. Hala ere, eta prozedura oso aurreratuta egon arren, hauteskundeen deialdiak bertan bera utzi zuen lehen tramitazio hori. Hasieratik erakunde asko aritu da lanean Espainiako estatuan lapurtutako haurtxoei buruzko legea onartzeko. Hura bultzatu eta sustatzen du batetik Argentina zeakoak ereia sostengatzeko estatuko koordinakundeak. Erakunde horretako lapurtutako haur guztiak nire haurrak ere badira elkarteak proposatuta. Eta bestetik frankismoaren krimenen zigorgabetasunaren aurkako Euskal Plataformak. Parte hartzen dute haurtxoen lapurretan biktimen elkarte askok eta askok, Espainiako estatuko hainbat lekutakoak eta lege proposamen hau babesten dutenak. Adelante Bebes Robados, Madril eta Gaztela-La Mantxako ordezkaritza, lapurtutako umeak Bizkaia itxaropen elkartea, Andaluziako Bebes Robados elkartea Beroa, Andaluziako Bebes Robados kaltetuen elkartea Abra, Alakantako lapurtutako haurtxoen eta legez kanpoko adopzioen biktimen elkartea ABA, Balear Uharteetako Origens elkartea, Justiziarako Bidea, Sevilla Haur Lapurtuak, Almeriako SOS Haurtxo Lapurtuak, Kadizko SOS Haurtxo Lapurtuak, Kantabriako SOS Haurtxo Lapurtuak, Galiziako SOS Haurtxo Lapurtuak, Huelbako SOS Haurtxo Lapurtuak, Jerez eta de la Fronterako SOS Haurtxo Lapurtuak, Madrilgo SOS Haurtxo Lapurtuak, Madril eta Kanarietako ordezkaritza. Haur lapurtu guztiak nire haurrak ere badira zeakoa erakunde sustatzailea. Era berean, beste elkarte batzuek bermatzen dute, bai estatukoak, bai nazioartekoak, giza eskubideen alde daudenak, hala nola Espainiako giza eskubideen aldeko elkartea. Amnistia Internazionala eta Nortasunerako eskubideen aldeko Europako Argentinako sarea. Espainian Maiatzaren plazako Amonen ordezkariek. Horiekin batera, erakunde memorialista, erakunde feminista eta erakunde akademiko ugari. Proposamen honen garrantzia dago, Espainian haurtxoen lapurreta krimenen larritasunean gertatu denenak 50 urtetik gorako denbora tartean eta estatuko lurralde osoan. Horregatik, lege proposamenaren helburua da eskubideak bermatzea egiarako, justiziarako, erreparaziorako eta berriro ez gertatzeko. Giza eskubideen nazioarteko zuzenbidearen euskarria, haurtxoen lapurreta delituaren biktimentzat gizateriaren aurkako krimen gisa. Eta hori, hain nabarmena izan da, ezen nazio batuen hainbat erakundek esku hartu behar izan baitute. Pablo de Greiff, nazio batuen errelatore berezia, egia, justizia, erreparazioa eta berriro ez gertatzearen bermeak sustatzeko eta bortxasko desagertzei buruzko nazio batuen taldea. Era berean, Europako Parlamentuak interes handia hartu zuen eta eskaeren batzordearen misioa bidali zuen, zeinaren emaitza izan baitzen txosten bat egitea 31 gomendio zituena, 2017ko azaroan argitaratua. Proposamen hori onartzeak esan nahiko luke Espainiak azkenean nazio batuen eta Europako Parlamentuaren irizpideak eta gomendioak beteko lituzkeela. Jarduteko irizpide eta mekanismo homogeneoak ezarriko belituzke autonomia erkidego guztietan. Hainbat erakunde eta organismo sortu eta koordinatuko belituzke. Ikerketen eta prozeduren pisuari eutsi ahal izango diotenak. Beharrezkoa delitu horiek benetan ikertzeko, gertatuak diktadura osoan eta demokraziaren aldi batean. Lege honen bidez, iraganeko eta oraindiko biktimen eskubideak finkatzen dira. Dagoeneko ez daudenenak eta oraindik beren familiekin berriro elkartu edo haien izena errekuperatu gura dutenenak. Azken batean, dagoeneko aipatu ditugun eskubideak bermatzen dira, egia, justizia, erreparazioa eta berriro ez errepikatzea. Biktimetzat bezain garrantzitsuak zuzenbidezko estatu demokratiko baten funtzionamendurako. 2020ko irailaren 17an proposamenaren zuzenketa tramitea ireki zen. Kokatua dagoena justizia batzordean.
Legea tramite horretan gelditu da. Espainian haurtxoak lapurtzearen dramak eragin duen minaren ondorioz eta oraindik ere hor jarraitzen duenez, erantzun bateratua, komuna eta kolektiboa behar da, eta horregatik, Arrasteko udalak hau eskatzen dio diputatuen kongresuari. Bat, amaitu dezala zuzenketen tramitea. Legeak aurrera egin dezan bere prozesu parlamentarioan, behin betiko eta presako onarpena eman arte. Bi, onartzen den legeak ahalik eta gehien errespetatu dezala Espainiako estatuan lapurutako aurri buruzko lege proposamenaren jatorrizko testua. Izan ere lege horrek adostasun sozial eta politiko handia lortu du. Bai proposamena egiterakoan, bai hura tramitatzeko prozedura parlamentarioaren hasieran. Eskerrik asko, Ana. 14. puntuan, jaso nahiko genukena eskaintzea mozioa, Jaurlaritzak aurkezturikoa. Migrazioa ez da egoeraren araberako fenomenoa, baizik eta munduan, Europan eta Euskadin gertatzen den egiturazko egoera bat. Erantzun egokia eskaintzea obligazioa da barne zuzenbidean eta Europako zuzenbidean. Dimentsio arau-emailea dauka. Etorkinek, asilo eskatzaileek, bidaideri gabeko adingabe eta gazte atzerritarrek, iragaitz asko migratzaileek edo sorgarritasun egoeran daudenek, eskubideak eta betebeharrak dituzte, eta eskubide eta betebehar horiek bermatu egin behar dira. Etika demokratikoko dimentsio ere badu, izan ere definitu egiten du gizarteak elkartasunerako eta zibilizaziorako daukan gaitasuna. Babesgabetasun egoeran dauden pertsonekiko erreakzio individual eta kolektiboak jartzen dira jokoan. Edo bakoitzak alduen egiten du, edo ondare komuna partekatzeko aukera sustatzen da. Etika unibertsalaren funtsezko premisetako bada, bestei ez egitea, beste geuri egiterik nahi ez duguna. Migrazioari dagokionez, jaso beharko genukeena, eskaintzea da printzipio etiko nagusia, baldin eta gu ere antzeko egoera batean suertatuko bagina. Dimentsio arau-emaileaz eta etikoaz gain, migrazioen erronkari eman beharreko erantzunak aurrera bidearen alderdia ere jasotzen du. Herrialderik aberatzenak, migrazio fluxuak eta kulturaniztasun modu egokian integratzen jakin izan dutenak dira. Hala ere, migratzaileak mehatxu gisa aurkezten dituzten diskurtso indartsuak mundu osoan ari dira ugaritzen. Faltsutasunez, arrazismoz eta populismoz amatutako aurreritziek errendimendu alderdikoia lortu nahi dute. Beldurraren bitartez. Horren ondorietako bat da, Europako eredu eta balioak zalantzan jartzen direla ustekabean. Sintomak eskagarriak agertzen dira. Kanpoko zein barruko mugak modu faktikoan berrezartzen dira, errefuxiatuen eta etorkinen giza eskubideen aitorpenak atzera egiten du, gorroto diskurtsoak, adierazpen politiko instituzional argiko xenofobia agertzen da, eta ezin da migrazio politika erkiderik eraiki. Orain arte, Euskadik modu bateratu eta solidarioan erantzun izan die migrazioaren erronkak dituen agerpenei. Alabaina, populismo xenofoboaren mehatxua hortxe dago, eta bere burua egituratzeko eta demagogiaren bitartez barreiatzeko asmoa dauka. Migraziorako euskal itun sozialerako proposamen hau oztopoen eta aukeren testuinguru horretan dago kokatuta. Bere helburuek proiekzio etiko, preventibo eta proaktiboa dute. Itun honen helburu etikoa erantzun solidario eta erantzulea sendotzea da, migratzaileen beharrizanei dagokionez. Helburu preventiboa berriz, zeharkako batasun sozial eta politikoa eratzea da. Xenofobiaren aitzakipean sortutako populismoen asmoak ezerezean usteko. Eta helburu pragmatikoa da, migrazioaren erronkari gure gizartearen hazkunde eta aurrerabide prozesuaren parte gisa heltzea. Abia puntuak. Migraziorako euskal itun sozial hau sinatzen dugun pertsona, entitate eta erakundeek ondorengoa abiapuntu hauek partekatzen ditugu. A. Premisa politikoa, pluraltasuna. Dibertsitatea gure historiaren eta nortasun kolektiboaren funtsezko zatia da. Beste kultura eta jatorri anitzeko pertsonez osatutako euskal gizartea defendatzen dugu. Kulturarteko pluraltasunaren balioekin konprometitutakoa eta herritartasun inklusiboa eraikitzen lagunduko duena. B. Premia etikoa, elkartasuna. Migrazioaren erronka berriak interpelazio etikoak dira eta horrek elkartasuna, diskriminazio eza eta etorkinen zein bertokoen eskubide eta obligazioak partekatu beharra eskatzen du eta halaxe onartzen dugu, konpromiso partekatu gisa. C. Premisa pragmatikoa, beharrizana.
Euskal gizarteak familien babeserako politikez gain immigrazioa behar du, lanaren eta demografiaren inguruko beharrizanei erantzun ahal izateko. Euskadiren ondorengo hamarkadetako hazkundeari dagokionez, immigrazioa onerako izango da eta guk aukera gisa helduko diogu gai horri. Zeharkako aukerak, ituna sinatzen dugunok, geure egiten dugu gure gaitasun eta eskumenen neurrian zeharkako aukera hauek. Bat, bizikidetza. Harrera eta integrazioa babesten ditugu, bai eta elkartasunaren, aniztasunaren eta bizikidetzaren diskurtsoa ere. Arbuiatu egiten ditugu beste kultura edo jatorrietako pertsonen aurkako aurreiritzietan eta estereotipoetan oinarritutako diskurtso estigmatizatzaileak. Bi, giza eskubideak, oinarrizko eskubideen titulartasuna ahalik eta gehien zabaltzea sustatzen dugu. Nazionalitatea edozein dela ere, tratu eta aukera berdintasunaren printzipioan oinarrituta eta diskriminazio mota ororen aurrean. 3. Zeharkakotasuna, euskal administrazioen sektore politiketan, enplegua, kultura, etxebizitza, gizarte zerbitzuak, segurtasuna, migrazioak dakarren kultura aniztasunaren begirada txertatzea. 4. Kohesioa, irmotasunaz babesten dugu, hezkuntzaren, osasunaren edo oinarrizko prestazio sozialen unibertsaltasuna, bai eta enplegurako eta etxebizitzarako trebakuntza eta integrazioa jasotzeko ildoak mantentzea ere, eskubideen eta betebeharren berdintasun esparruan. 5. Hezkuntza, heziketa espazio inklusiboen eraketa sustatzen dugu, integraziorako eta bizikidetzarako balio estrategiko gisa. Errealitate desberdinak partekatzea, ezagutzea eta estimatzea pedagogia erabakigarria da gure ikasleen gizarteratze prozesuan. 6. Tokiko esparrua. Tokiko esparruaren garrantzia nabarmentzen dugu. Eguneroko integrazio efektiborako agertoki estrategiko gisa. Bizikidetza hobetzeko eta kohesio soziala areagotzeko lanean udal ekintzak lehentasunezko balioa dauka eta jardun hori babestu eta sustatu beharra dago. 7. Berdintasuna. Genero berdintasunarekiko konpromisoa partekatzen dugu. Gure bizikidetza eraikitzeko oinarrizko eta funtsezko printzipioa den aldetik. Era berean, maila unibertsalean edatzeko duen bokazioa ere partekatzen dugu. Kultura eta erlijio guztiak kontuan hartuta. Konpromiso hori migrazio politiketan eta gizarte babeseko politiketan genero ikuspegia modu eraginkorrean sartzean gauzatzen da. 8. Hizkuntzak. Gizarte hartzaileko hizkuntzak ikastearen alde egiten dugu, migratzaileen integraziorako eta egokitzapenereko funtsezko faktore gisa. Beharrezkotzak jotzen dugu elkarte ehunaren zenegina indartzea, elkarrizketa eta lankidetza iraunkorreko mekanismoak ezarriz, migratzaileen erakundeek harreran eta integrazioan duten zeregina sustatuz. Beraz, horretarako behar diren bitartekoak ahalbidetu behar dira. 9. Lankidetza. Maila instituzional eta sozialen arteko lankidetzaren lehentasuna sustatzen dugu. Arlo honetan, beste ezin arlotan baino beharrezkoagoa da lankidetza. Elkartzen gaituena, bateratzea, bereizten gaituenari aurre eginez. Konpromiso zehatzak. Aurreko guztiaz, erabateko babesa ematen diogu konpromiso zehatz hauen garapenari dagozkion eskumen esparruetan. 1. Erantzunkidetasuna. Beste eragile batzuekin lankidetzan aritzea, EBE osoan erantzunkidetasunaren printzipioa sustatzeko. Horretarako, lankidetza leialean aritu behar da estatuko eta Europako erakundeekin eta eskatzen eta eskaintzen den konpromisoa islatzen duten proposamenak garatu behar dira. 2. Irmotasuna. Batatasun sozial eta politikoari eustea. Modu horretan, mezu xenofoboak erabiliz, abantaila politiko edo elektorala lortu nahi den guztietan, gehiengo demokratikoaren pisua nabarmenduko da. 3. Inmigrazio erregularizatua. Inmigrazio erregularizatuaren aukeran areagotuko dituzten ildoak sustatzea. Kontuan hartuta jatorrizko herrialdeetako errealitateak, migratzaileen migrazio proiektuak eta erronka demografikoak Europan planteatzen dituen beharrizanak. 4. Asilo eskatzaileak eta errefuxiatuak. Nazioarteko babes eskatzaileen eta errefuxiatuen harrera eta integrazioa modu kuantitatiboan zein kualitatiboan hobetzeko ekintzak garatzea, Europan, Estatuan eta Euskadin. 5. Zaurgarritasun egoeran dauden migratzaileak. Behar diren baliabideak eskaintzea zaurgarritasun egoeran dauden migratzaileei erantzun humanitario egokia emateko.
arreta berezia jarriz emakumeengan, adingabeengan eta giza eskubideen urraketen biktimengan. 6. Erregularizatu gabeko egoeran dauden migratzaileak, behar diren baliabideak artikulatzea, iristen diren iragaitzasko migratzaileei edo erregularizatutako dokumentaziorik gabekoei erantzun solidario eta humanitarioa eskaintzeko, modu horretan autonomia prozesuen alde egiteko. 7. Bidaiderik gabeko adingabe atzerritarrak eta bidaiderik gabeko gazte atzerritarrak behar diren baliabideak edukitzea legezko betebeharrei adingabearen interes gorenaren printzipioaren betearazpenari eta gazteak gizarteratzeko eta laneratzeko proiektuari erantzun partekatu bidezko eta egokia eskaintzeko. 8. Eskuhartze humanitarioa. Gure gaitasun instituzionalaren neurrian, dei humanitarioei erantzutea, bai erakundeek egindakoei, bai bertatik bertara, Mediterraneo itsasoan, jatorrizko herrialdeetako edo herrialdeetan edo iragaitzan, aritzen diren nazioarteko zein tokiko gobernuz kanpoko erakundeek egindakoei. 9. Prebentziozko eskuhartzeak, lankidetza proiektuak babestea eta edo garatzea, migratzaileen jatorrizko herrialdeetako pobreziaren, bidegabekeriaren eta desberdintasunen zergatiak eraldatzeko eta herrialde horietako giza kapitala eta indarguneak sendotzeko. 10. Bizikidetzaren kultura. Bizikidetzaren kultura partekatzea, elkartasunean, erantzunkidetasunean eta pluraltasunean. Giza eskubideen eta berdintasunaren defentsan oinarrituta eta edozein arrazismo edota bazterketa arbuiatuta. Interbentzioak, bai Maider? Bai, gure bozka abstentzioa izango da, gauza asko esaten die hemen, baina oso orokorrak dira, eduki asko, baina hitz asko, baina ekintza gutxi, eta proiektuetara ez doia zen ekintzak diez. Guzti hau irakurtzen den bitartean, Bidasoa ibaian jendea hiltzen ari da, eta ez da inolako neurririk hartzen ari, ez? Hitz politxak dira, gure ustez, ez? Zenbat eta zenbat proiektu egin dira udal honetan segregazioaren kontra, zenbat aniztasunaren alde. Hezkuntzaren espazio eraikitzaileak eta inklusiboak hitz egiten ari garenean, zer hitz egiten ari gara. Gure eskutan dauzkagu gaztetxoakoak garatzea eta bertan inklusibitatea eta aniztasuna lantzea, eta momentu honetan badakigu ze politika egiten ari da udal honetan adibidez gai horrekin, ez? Geroratu, eta gaztiak itxi aisialdi barik asteburuetan, ez? Zer gertatzen da berdin emakume txokoarekin, bertan ere aniztasuna ondo lantzen da, zergaitik ez da garatzen hori gehiago, ez? Hitz egiten ari garenean migrazioaren erregulazioaz eta migratzaileen papelen inguruan eta beraien egoeraren edo bizi moduen hobekuntzaz, hau ja barregurazkoa da. Espainiar legea Eusko Jaurlaritzak men itxendotzana gero eta murritzagoa da, eta gero eta ahalmen gutxiago ematen ditu pertsonak bertan bizitzeko. Orduan, horrek die hitzak, ez doiazenak inora bez, zaitik hemen oso zaila da pertsona batek nie bat lortzea. Oso zaila. Lehenengo, ez baduko galako kontraturik, ezin dituelako papelak euki. Eta papelak eukitzeko kontratu bat euki bidauelako. Orduan, zurrunbilo horretan, jende asko pobrezian bizi da, egiten ditu inork ez dituen lanak, eta ikusten danez, hemen proiektu gutxi daz, hau aurrera ateratzeko. Gero, asilo eta errefuxiatuen inguruan, zer esanik ez, Espainiar estatua da asilo eta errefuxiatu kondizio gutxien ematen dauen gutxienetarikoa estatua. Hori, hitz asko eta ekintza gutxi, ez? Ikusiko dugu 2022 urtean zenbat proiektu ateratzen dien ekintza edo intentzio honeitatik. Egisa da, aurreko pleno honetan onartu zala bizikidetza eta aniztasun plana, eta bertan onartu ziren ekintzetatik 80% ez dira egin. Orduan, gure abstentzioaz hitz asko eta ekintza gutxi. Beste interbentziorik, ez? Hemendik ere ez, bozkatzera pasatuko gea. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak.
Amai baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 15. puntuan, Bergarako San Juan auzoko Larramendi poligonoan jarri nahi den jarduerari buruzko mozioa, Bergarako Basalgo, San Juan, Ubera eta San Blas auzoetako auzo alkatek aurkeztutakoa. Puntu honetan, herritar batek hitza eskatu du. Peter Encinas jauna mesedez, zurea da hitza. Bai, arratsaldeon denori, eskerrik asko hitz egiteko aukera emateagatik. Azkenean presaka egon naiz notifikazioa eta benetan eskertzen dizuet. Laburra izatea saiatuko naiz, beraz, gaur ez dizuet kantatuko. Orduan, nire helburua da ekarpen ekologistak eta informazioa ematea. Nik ez dizuet egingo galderarik edo eskairarik. Orduan, onartu behar dugu, adibidez, Bergarako auzo batean erraustegi bat ipintzen badute, ez da izango Bergarako arazo bat, baizik eta Goienarena. Basalgotik Arrasateraino, 10 kilometro, 11 kilometro, onaino kilometro daude, bai? Orduan, eta zoritxarrez edo zorionez, keak ez ditu ikusten mugak. Beraz, onaino ailega daiteke. Gero, bigarrena, hondakinen arazoak konpontzeko errausketa ez da soluziorik. Azkenean, erretxearekin itxura aldatzen dugulako, besterik ez. Tximeneatik, ke oso tosikoa irtengo da, bere osagarriekin. Metalastunak, diosinak, furanoak, nitrogeno ozidoa, berotegi efektuko gazak eta bar. Bestalde, jarduera honek urtean 1 milioi litro ur kutsatuko ditu. Hau ez da jarduera zirkularra. Hirugarrena, mozioak esaten duen bezala 155.000 tona erreko dituztela. Gehi, hondakina ekartzeko egunero. Horrek esaten du 50 kilometro joan eta etorri ibiliko dira. 155.000 tona. Eskei bon ikusi du pizka bat hori, orduan, garbitzeko, 155 tona. Bestalde, enpresaren dokumento batek, hemen daukat, ez da nik asmatutakoa, galdera batzuk eta gauza batzuk esaten ditu. Adibidez, galderak, uretara isurketak egitea aurreikusten alda? Bai. Da galderak eta erantzunak. Airera kutsagarriak izan daitezkeen isurketak aurreikusten alda? Bai. Hondakin arriskutsuak sortzen dituen jarduera da. Bukatzeko, jakingo duzuenez, Europan hondakin bakoitzak ematen ditu edo diote kalifikazio bat. Segun nolakoa den hondakina, bat edo bestea ematen diote. Orduan, enpresa honek, edo eukiko ditu, biltegiko dituzte, batez ere, 2 hondakin. Kalifikazioa dauka HP6. Eta Europako zerrendan esaten du, hemen txuleta, tosikotasun akutu, toxizidad aguda duela. Eta ez da hori bakarrik, baizik eta Europan esaten dute oso arriskutsua direla, batez ere ikutzerakoan eta arnasa hartzerakoan. Baina, klaro, hemen enpresa honek gezurretan egon da. Bai Bergarako udalari, baita Eusko Jaurlaritzari, baita dokumentoen honetan.
adibidez, hemen dago, residuos sólidos de tratamiento de gases, 100.000, baina ez du esaten zer den, gramos, kilos, tona, bai? Orduan, gabezia daude. Beste hondakin bat, carbón activo procedente del tratamiento de gases, 20.000, baina ez du esaten zer den. Orduan, hor, nik uste dut, arazo larria daukagula, gure onduan, eta kezkatzeko da arazo hau. Orduan nik uste dut, zerbait egin behar dugula honen aurrean. Azkenean, ekologia aldetik, edo ekologiari ez dio favorik egingo jarduera honek. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Peter. No, en el punto, Peter Rencinas ha pedido por escrito, porque eres parte interesada para hablar en el punto. El resto es al final del pleno. Sí, por supuesto, por supuestísimo. Bai. Orain mozioa irakurtzera pasatuko du idazkariak. Balogrin enpresak Bergarako San Juan auzoko Larramendiko partzela batean Euskal Autonomia Erkidegoko papelera guztien hondakinak, zehazki rechazo de papelote, lodos de destintado, lodos de edar, tratatu nahi ditu piroliziaren sistema erabilita, hau da, inzineratu. Diotenez, 150.000 tona hondakin tratatuko lituzke urtero, eta lan egingo lukete asteko egun guztietan, 24 orduten eta ia urteko egun guztietan. Hau da, egunero, egongo dira isuri handiak airera eta uretara, eta isuri horiek pertsonen osasunerako eta ingurumenerako oso kaltegarriak izango dira. Kaltetuak izango gara, zuzenean, Bergarako Basalgo, San Juan, San Blas eta Ubera auzoetako bizilagunek, eta gure nekazalabiltzaintza jarduerek. Eta baita orokorrean Bergararrek, baina zuen udalerrian ere eragina izan dezake. Beraz, guztionen berri eman, eta udalbatzak honako erabaki hau hartu dezala eskatzen dizuegu. Eusko Jaurlaritzari ingurumen baimen integralea ez emateko eskaera egitea. Hartutako erabakiaren berri mozioaren sinatzaileak garenoi ere ematea. Guzti honen berri, gehiago jakiteko, aditzera ematen dizuegu proiektua jendaurrean jarriz iragarkia argitaratu zela Euskal Autonomia Erkidegoko aldizkari ofizialean 2021ko irailaren 23an, eta bertan dagoela lotura erakusgai dauden dokumentuetara. Interbentzioak? Bai, Eba? Bai, guk eskerrak eman nahi dizkiogu antolatu eta mozio hau aurkeztu diren herritarrei, bereziki Peter Rencinasi, plenora ekarri duelako informazioa. Hurrengo puntuan ere, dagoen mozioa gai honen harira dator, Jaurlaritzak interes goreneko proiektuak inposatzeko bere makinaria martxan jarri duelako, eta erabaki hau dator bizilagun hauek eta ekologistan martxak ahotsa altzatu dutelako. Orain Jaurlaritzak udalekin ezera adostu gabe proiektuak inposatzeko bidea irekiz. Hau guztiagatik alde bozkatuko dugu eta herritarrei hurrengo mezua bidaltzen diogu. Zorionak eta eskerrik asko zuen ekimena martxan jartzeagatik. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Vitoriano. Sí, buenas tardes a todos y a todas. Para nosotros, el del Gobierno A, pues no somos quien para solicitar al Gobierno vasco que detenga la autorización de medioambiental integral. Y al igual que tampoco creemos que somos quien para decirle al Ayuntamiento de juzgar las actuaciones del Ayuntamiento de Bergara. Entendemos la preocupación de los vecinos de la zona. Bez interbentziorik? Bozkatzera pasatuko gea. Mozioaren alde? Mozioaren aurka?
12 ezezko eta 9 baiezko. Ez da onartzen. 16. puntuan, interes publiko goreneko proiektuen erregulazio berriari buruzko mozioa, EH Bildu eta Elkarrekin Arrasate Podemos Ezker Anitza IU Ekuo Berdeak udal taldeek aurkeztutakoa. Gaur egun, ingurumen administrazioaren lege proiektua izapidetzen ari da Eusko Legebiltzarrean eta zuzenketak aurkeztu ondoren, Legebiltzarreko prozeduraren fase aurreratuan dago, epe laburrean onartu dadin. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako lege proiektuari aurkeztutako zuzenketetariko baten xedea, Euskal Autonomia Erkidegoko lurralde antolamenduari buruzko maiatzaren 31ko 4/80 legea aldatu eta figura berri bat arautzea da. Hau da, PIBS edo interes publiko goreneko proiektuen figura sortzea. Aldaketa horren bidez, Eusko Jaurlaritzari ahalmena ematen zaio ustezko ingurumen hobekuntza izan dezakeen edozein azpiegitura interes publiko goreneko proiektu izendatzeko. Baldin eta sustapen publikoa badago, hala nola energia berriztagarriak sortzeko proiektuak, zabortegiak, araztegiak, arausketa proiektuak eta abar. Gainera, ez zaie aterik izten beste proiektu mota batzuei, hala nola ekipamendu handiei edo bestelakoei, balden eta ingurumenaren aldetik nolabaiteko justifikazioa badute, eremu degradatu batean planteatutako ia edozein proiektu, esaterako antzinako hondakindegi batean golf zelai bat. IPGP izendapen horrek lurralde antolamenduko eta hirigintza plangintzako tresna guztiak azpiegitura berrira egokitu beharra ekarriko du. Hau da, IPGPak herritarren parteatzearekin eginiko udalaen herri antolamenduko plan orokorrei inposatu egingo zaizkie. Balizko interes orokorreko proiektu horiek toki eremuko administrazio publikoen irizpidearen aurkakoak izan arren. Zentzu horretan IPGPak APOa baliogabetu egingo du. Are gehiago, lurralde antolamenduaren legearen aldaketa honen toki erakundeen prebentzio kontrolerako hala ere baliogabetzen du. IPGP figura beraz lurralde eta hirigintza plangintzaren inguruan ezarritako adostasunaren aurkako eraso bada. Toki eremuko autonomia eta demokrazia nabarmen urratzea, udalari ez baitzaio aukerarik ematen bere lurraldearen barruan desegokitza jotzen dituen erabilerak mugatzeko. Kezka handiz ikusten dugu ingurumen administrazioaren legea laster baldintza horietan onartu ahal izatea. Hori dela eta Arsteko Euskal Herria Bildu udal taldeak eta Elkarrekin Arrasate udal taldeak honako mozio hau aurkeztu dute osoko bilkuran eztabaidatu eta onartzeko. Bat, Arrasadeko udalaren osoko bilkurak adierazten du lurralde antolamenduari buruzko legeak interes publiko goreneko proiektuen figura jasotzearen aurka dagoela eta baita ere gure udalen toki autonomiarentzat kaltegarria den eta gure toki demokrazia urratzen duen beste edozein tresnaren aurka dagoela. Bi, Arsteko udaleko osoko bilkurak Euskadiko udalen elkarteari eskatzen dio udal interesa defendatzeko jendaurrean adieraz dezala aurka dagoela eta dagozkion kudeaketa guztiak egin ditzala lurralde antolamenduari buruzko legea aurreko puntuan deskribatutako moduan alda ez dadin. 3. Arsteko udalaren osoko bilkurak mozio honen edukia Eusko Legebiltzarrera eta Eudel Euskal Udalen elkartera bidaltzea erabaki du. Interbentzioak, Maider? Bai, nik adieraztea Elkarrekin Arrasate eta EH Bildu gai berdinari buruz bi mozio aurkeztu genituela eta elkarrekin landu ditugula eta erabaki dugu gure mozioa erretiratzea, beraiekin adostu dugulako. Eta eskerrak ematea EH Bildu alderdiari elkarrekin gaiak lantzeko beti prest daudelako. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Eba. Bueno, guk mozio hau aurkeztu dugu, eta Arrasteko EH Bilduren hitzetan edo eritziz, hemen jarrita gauzen 21 zinegotziek bozkatu beharko genuke mozio honen alde. Ze hemen jarritza gauzen 21 zinegotziok defentsa sutsua egin beharko genuke gure herriaren eskuduntzen alde. Gure herriak kompetentzia batzuk dauzka, kompetentzia horrek kentzera dator lege hau, eta hori ezin da
izan onargarria herri bateko zinegotzi batentzako. Benetan herri hau maite dauen pertsona batek bere kontrako botua ematen motza mozio honei, berez kompetentziak saltzen dabil Eusko Jaurlaritzari. Oso argia da, zer da interes goren bat? Batematek badaki? Tapia Andreak esan du momentu baten zer dan interes gorena? Zehaztu du edo definitu du ze proiektu mota izango diren inposatuko direnak herri honetan, herri honeri bere kompetentziak kenduta, gu isili-isili gabitzen bitartean eta hirigintza zinegotziak argazkiak ataratzen dituen bitartean? Zedez, zuzenki hirigintza batzordeari eragiten dion erabaki hau oso larria da. Ez dakit konturatzen sarien. Eta gainera ez dakigu zer dan interes gorena. PNV-k ez du erabili Eusko Jaurlaritzaren bide normala hau erabakitzeko. PNV-k atzeko aldetik prozedimendu administratibo bat erabili du interes goreneko proiektu hauek herrietan inposatzeko. Erabili dute eta bereganatu dute arrasateak harrok dakkaun eskubideak eta gainera ez dute inongo momentuan kontutan eukiko eudel. Hau da, erabakitzen baldin baditu uste, proiektu handia gure herrian jartzea, gure herriak ez du ezer esatekorik. Horren aurrean, kontra bozkatzea, esaten dutzuet, kompetentziak saltzea da. Ze proiektu izango dira Tapia Andreak bere eskuetan dauzkanak? Zeintzuk izango dira? Errauskailu bat, epele ondoan, eolikoak urtze txikin, adibidez, ez? Matzerrekan zabortegi bat, berriz ere gure mendiak zulatzea alderik alde, zeintzuk izango dira Tapiaren interesak? Eta beste galdera bat, nun jarriko dira interes goreneko proiektu horiek? EH Bildu gobernatzen dioen herrietan? Bergaran gertatu izan dan bezala? Ba, ikusiko dugu, denborak esango duzku. Tristea da, oso tristea da, mozio honen kontra egitea. Ze hemen zehozer defendatu behar baldin bada, da arrasateren eskuduntzak. Arrasatek dituen kompetentziak eta arrasatek daukon independentzia Eusko Jaurlaritzarekiko. Eta eudelek daukon indarra Eusko Jaurlaritzari batzuetan hankak gelditzeko. Zergaiti gaur Tapia Andrea dago, baina noizbait ez da egongo Tapia Andrea. Eta hartzia, kompetentziak edozer gauza izango balira bezala, herriaren gainetik pasatzeko oso arriskutsua da. Eta ikusiko dugu, nora goiezen proiektu honekin. Orduan gu, noski, mozioaren alde egingo dugu, oso larria iruditzen zaigulako gure herriari kompetentziak kentzea, eta hemen zinegotzi batzuk horren alde egotea. Bez interbentzioak? Anuska. Placi, en ruegos y preguntas. Más tarde, en ruegos y preguntas. Yo te aviso, no te preocupes. Eusko Legebiltzarraren osoko bilkurak Euskadiko ingurumen administrazioaren legea onartu zuen aurreko ostiralean. Arau horrek nabarmen hobetzen du indarrean dagoena, ze gaur-gaurkoz beste badago, egon badago, ez da dator beste lege bat ordezkatzera. Eta aurrera egiten du ingurumenean eragina izan dezaketen jardueren kontrolean, kalitate estandar handiak mantenduz eta ikuskapen eta kontrol lanak indartuz. Guk uste dugu garrantzitsua dela lege berri bat izatea, ze diodan bestela beste lege bat egon bazegoen. Zertarako, egungo errealitatera egokituko dena, eta herritarren eskaerei modu eraginkorragoan erantzungo diena. Erronka berriak daude. Eta horiek konpontzeko tresna berriak behar dira. Asmo handiagoko tresnak ekonomia iraunkorra eta baliabide naturalen kudeaketa eraginkorra sustatzeko. Kutsaduraren aurkako borrokan eskakizun handiak eta ingurumena babesteko estandarrak onartzen dituen legea dugu mai gainean. Bizi kalitatea eta ongizate orokorra hobetzea dira arau honen helburu orokorrak. Eta gainera, erantzunkidetasun publiko pribatua bultzatuko du ingurumenaren babesean. Balioak galtzeak
edo klima aldaketaren mehatxuak erantzunkidetasuna, erreakzionatzeko gaitasuna eta irtenbideak azkar kudeatzea eskatzen digute. Euskadin gure ingurunarekin bat datorren garapen sozioekonomikoa ahalbidetzeko. Izan ere, ingurumena zaintzen zinbesteko betebeharra da hurrengo belaunaldientzat. Ingurumenarentzat erabakigarriak diren garaiak bizi ditugu eta guztiok gaude zeregin honetan interpelatuta eta mundu bizigarri eta hobea utzi nahi badugu. Lege hau beharrezkoa da, gure ingurunea ahalik eta gehien babesteko. Lege berri honek arautzen dituen gai askoren artean, Gobernu Kontseiluak onartu berri duen hondakinak prebenituta kudeatzeko 2030ko planean hondakinak murrizteko eta ekonomia zirkularra sustatzeko ezarritako asmo handiko helburuak daude. Horrela, isurketa kanonerako lege maila ezartzen da. Non premisa dan kutsatzen duenak ordaindu egiten du. Gure ustetan, gai honen aurrean, oposizioari, Bilduri, kasu honetan, eztabaida alderdikoia irekitzea nahi baduzu ere. Benetan, ez gaude figura berri baten aurrean, ezta udalen edo udal autonomiaren printzipioa igatzen duen figura baten aurrean ere. Bere ezarpena, lege honen ezarpena, hainbat epai konstituzionalek bermatzen dute, eta autonomia erkidego askotan komuna da, hau ez da gauza bat berria. Gainera, Eusko Jaurlaritzak interes publiko orokorrekoak diren proiektu horiek, zu esaten duzuna zeintzuk izango diren, ingurumen bermen handiko prozedura egokitu beharko dira, eta udalak kontutan hartu beharko dituzte bai ala bai. Benetan, azken finean, aurreko lege zaharkitua ordezkatzera datorren lege tekniko baten aurrean gaude. Baina paradesikoki, zuek, oposizioko jaun Andreok, Bilduk, lege politiko batean bui hartu nahi izan duzue gai hau. Eztabaida hau manipulatuz. Eta bukatzeko bai gogoratu nahi nizuen, Nafarroan gobernatzen ari zinatenean, ingurumen eta lurralde antolamendu sailak, orduan sailburua oso laguna daukat, zuen eskutan zegoen, eta gaur egun, legebiltzarrak ontzat eman duenaren, baina oso antzeko den lege bat aplikatu zen, eta orduan, etzenuten, indargabetu, eta orduan zuek izan zineten sustatzaileak, bultzatzaileak, eta honen defentsaileak. Mila esker. Bai, Maider? Nafarroa eta Hemengo legearen arteko ezberdintasuna badakizu zein dan? Beste interbentziorik? Bai, Kepa? Bueno, bi gauzatxo. Esan duzu, dagoena, hobetzea datorrela, eta nahi, grazia egin dozta termino horrek, ezta? Baina, gehien bat, nik gogoratu nahi ditut hemen hitz batzuk esan zienak, Maiderrek lehen esan dau, hori, zen olako proiektuak egingo dira honekin, aklarazioren bat euki dezakegun, izan dezakela, esan duzu, interes goreneko horiek, izan eukiko dituztela kontutan udaletxiak, eta izango dira, bermatu inbarko dituztela ingurumeneko gutxieneko horiek, eta hori dana. Baina gauza bat esan duzu, bastante kezkagarria. Kutsatzen duenak ordaindu egingo du. Hau zer da, kutsatzen duen proiektu bat baldin badator, adibidez, Bergarako, Pitarrek esplikatu duen Bergarako horrek kutsatzen duela, dirua jarriz, ordainduz, nahikoa dala horrelako proiektu bat gure herrian jartzeko? Hori onargarria iruditzen zaizue? Ez dakit, nik akordatzen az, Xabier Arzaiuz EAJ-ko gizon honek esaten zuela, lemoniz ez baldin mazan iken, que comeremos berzas esaten zauen. Eta, bueno, nik gustora jaten ditut asak, baina ez lemoniz etzalako egin.
Eta zorionez, etzan egin, baina zuentzako gaur egun izango zen una planta de valorización energética, esaten duzuen moduan, ezta? Baina beste gauza bada, eta bere garaian hori defendatzen zenuten ere bai. Eta bukatzeko azkenengo termino hori erabili duzuna, ezta? Nafarroan gobernatzen zenutenean, eta hau Vitorian hori bebai esan nahi diot, gobernu moduan berbain jauelako. Orain dela puntu bat, esan dozue, etzaretela sartuko Bergarako udalak edo beste nunbaiteko Eusko Jaurlaritzak egin behar duenarekin, baina Nafarroako gobernuak egin zuen legea azkarra itxatu dozu, batzuetarako erabiltzen baldin badozue besteratarako ere, bai. Zer ez gehiago, eskerrik asko. Víctor. Sí, va. No se trata, como se está diciendo, de suspender la autonomía municipal, porque más allá de lo que se está diciendo, la enmienda presentada a la Ley de Administración Ambiental hace referencia a cuestiones muy concretas. Proyectos de especial interés público que tengan un impacto directo no solo en los vecinos y vecinas de nuestro municipio, sino que de manera total o parcial en Euskadi. Son proyectos de iniciativa pública, es decir, impulsados por el Gobierno vasco. Han de ser estudiados, debatidos y aprobados por el Consejo de Gobierno, que, dicho sea de paso, es elegido por los representantes de la ciudadanía. Es una figura que está presente en la legislación del Estado y en la mayoría de las comunidades autónomas como Euskadi. Porque la visión local tiene la ventaja de acercarse a los problemas más próximos e inmediatos de la ciudadanía. Como nadie puede cuestionar el firme compromiso de los socialistas con el municipalismo, porque es en nuestro ADN. Hay grupos que no se cansan de decir que están firmemente comprometidos con el reto climático, pero luego se rascan las vestiduras cuando se habla de instalación de parques eólicos y fotovoltaicos. Entonces, ¿cómo vamos a alcanzar la tan cacareada soberanía energética? Así que no enfanguemos, no confundamos, no manipulemos y no tratemos con superficialidad cuestiones tan importantes y trascendentales como la lucha contra el cambio climático. Ez interbentziorik, bai Maider? Bai, nik azkenengo gozatxo bat, nik ez dakiz lan bizi dozuen zuek naturarekiko harremana. Gauza bada, egotia, adibidez, torre fotovoltaikoen alde eta beste gauza bada, nun jartzen dien zelan eta zen modutan. Ni bakarrik esan bio gauza bat eta aprobetxo biot, zatik hemen nik noiz baita entzun nauen abiadura handiko trena beharrezkoa zala Baserritarrak unibertsitatera joateko. Orduan, abiadura handiko trenak nik ez dakiz zelan bizi zen dozuen zuek, herri honetan. Baina niri negarrak urtete susten ikusten dauenien zelako triskantzia indauen. Ez bakarri gurien, baizik eta Aranbaixon, Angiozarren, Elorrixon, leku guztiak dauz jota tren horregatik. Eta hori egin baldin bada naturaren izenean, asko dago horren inguruen esateko. Eta lege honek hori ahalbidetzen dau. Eta ez gaitezen engainatu, hori ahalbidetzen dau. Eta danok dakigu. Eta naiz eta egon, jende asko, ezin dauena ikusi bez zelako triskantzia indan, azkenien ininda, jarraitzen da itxen, eta kriston dirutzia eta kriston atzerapenarekin. Orduen, hori baldin bada interes gorena, gurekin eskontau. Bai, Eba? Bai, Maiderrek esan duenarekin guztiz ados, ez nuke aldatuko koma bakar bat ere, eta ondorioz ez naz luzatuko, plenora torri dira jente mordo bat, eta 2 ordu doazte guri entzuten, eta uste du ja entzutea, guri aiei entzutea tokatzen zaigula. Eta horregatik ez naz luzatuko. Beste interbentziorik ez baldin badago, orduan bozkaketara pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, Bederatzi baiezko eta 12 ezezko. ez da onartzen, 18. puntuan, galde erantzunak. Placia, ahora sí, ruego si preguntas.
Arratsaldeon denoi. Buenas tardes. Antes que nada quiero agradecer a María y Ander que con el tema del ascensor que ha comentado Anuska, el ascensor está muy bien y vinieron a mirar la calle porque lo que es, el principio no estaba bien y dijeron que lo iban a mirar, se lo agradezco. Y referente a Anuska dice que claro, la música escolar está muy bien, pero hay mucha gente que se queda fuera porque no tiene medios para poder ir a esa clase, ¿entiendes? En su día se comentó, eso es a las altas esferas, pues me parece bien, pero hay que dar opción a toda la gente que tenga valores musicales, tenga acceso a poder ir. Es que es caro y hay mucha gente que no puede llegar, ¿vale? El tema que nos trae aquí hoy es el tema de la OTA. Yo he sido la promotora. Quiero seguir diciendo que estoy en contra totalmente porque, empezando, lo que es el precio de la chartela de 10 euros a 35 me parece un abuso que no sé en qué os habéis basado para esa subida. Eso es el primer coche. El segundo, 75. ¿De dónde sacamos tanto dinero? Vale, eso por una parte. Las baserritaras que vienen a la plaza con su compra a ganarse el pan de cada día, ¿cómo van a estar media hora y luego de ir a aparcar el coche a Santa Marina? No tiene sentido. El hospital lo mismo, al médico media hora. ¿Quién está media hora? Nadie, porque es que eso es imposible. Y otra cosa, la chartela de minusválido me parece discriminatorio, humillante, que queréis sacar dinero a costa de unas personas que tienen una minusvalía. Eso es aberrante, no se puede permitir. Vale, yo estoy aquí y mientras pueda voy a luchar para conseguir algo digno para todos, ¿vale? Y quiero que entre todos os juntéis, lo comentéis y busquéis soluciones, porque esto así no se puede permitir. Y yo mientras pueda llegaré hasta donde pueda, hasta donde me dejen llegar. Pero esto no, que sois el pueblo y estáis viviendo de nosotros. Queremos que trabajéis por el bien del pueblo y de todos. Eskerrik asko denoi. Eskerrik asko, Plazi. Beste galdezkararik badago? Beste galdezkararik ez dago? Bueno, mi esker, publikora gerturatu zaretenoi eta aukitu zuen pazientzia, hemen egoteko guri entzuten pleno luzea izadalako gaurkoa, eta besterik gabe hemen zaudeten guztioi, Gabon zoriontsuak ospatu, zaindu gaintezen danak, zaindu dezagun ondokoa, senideak lagunak, eta Gabon onak pasau danoi, mi esker.